Arrastion denoi, laurak eta 4 minutu direnean, hasiko ongera apilerei dagokion osoko bilkuraren sasoi honekin, lehenik eta behin beti egiten duan moduan iragarki bat, gurekin dauden auzokidentzako kasu, una advertencia previa, los vecinos y vecinas si nos Auzokidei esan nahi diet, interpretazio zerbitzua erabil dezakezuela eta horretarako gailuak atearen ondoan daude. Adierazi didate bai guk Getxoren taldetik eta bai EH Bilduren aldetik, Oier Iturralde Zinigotzia pixkat berandu etorriko dela, eta guk Getxoren aldetik Enrique Olaso ere pixkat berandu ailegatuko dela, eta beraz adierazteko. Eta gero ez taldetik, idazkari jauna, talde biak ere adierazi didate aurkeztu dituzten eta gai zerrendan dauden bi mozio, hain zuzen ere 75 puntuari dagokionez eta 76 puntuan dagoen mozio bi horiek erretiratu egiten dituztela idazkari jauna, eta beraz gai zerrendatik kanpo geratuko lirateke. Konforme? Beraz, hasiko gara gai zerrendarekin, eta 72. puntuari dagokionez, Getxoko udalbatzak 2017ko martxoaren 29 egindako aurreko ohiko osoko bilkuraren akta onesteko proposamena dekogu. Beraz, idazkari jauna, ez da iradokizunek edo aldaketa proposiziorik aurkeztu, beraz, denok ados baldin badago, honetzitzat eman dezakegu esandako akta, eta lehendakaritza eta gizarte zerbitzuen esparro esartuz, 73. puntuan ez zuzen, EH Bildu taldeko bozeramailea aldatu dela jakinaraztea dagokion puntua. Batzordearen proposamen hau da, jakitun egon nola Euskal Herria Bildu talde politikoa bozeramaile aldatu duen. Hemendikara, bozeramaile beren eskoan Nerea Gijarrubia Garzia Andrea izango da, eta ordezkoak aldiz Maite Arraiza Aramendia, Andrea Ibon Rodríguez Larena jauna eta Oier Iturralde Fernández jauna. Ezkeri jauna, ogasunak, kontuak ekonomia sustapenak gizia baliabideak hezkuntza gazteria eta euskararen esparruen barruan 74. puntuan egin zuzen aurrekontuaren iraketak finantzatzeko asmoz 2016ko udal aurrekontuaren likidazioarekin lortutako diruzaintzako gerakina 2017ko denboraldian. Gastu orokorretarako erabiltzea dela eta finantza irakortasunaren txostena. Batzordearen proposamen hau da, bat, udaleko kontu hartzaileak finantza iraunkortasunari buruz egindako apirilaren 10ko 4/2017 txostenaren edukiaren jakitun geratzea. Diruzaintzako geldikina erabiltzeari dagokionez 2017an lehenengo hiruhilekoan aurrekontuko aldaketa finantzatzeko. 2. Txosten hori Bizkaiko Foru Aldundiko lehendakaritza sailari igortzea osoko bilkuraren akta eta euskarri izan daitekeen gainerako dokumentazioarekin batera. Boskatu inbar da, idazkari jauna? Ez. Inork ez baldin badutxo eskatzen, hurrengora pasatuko ginateke, 75. puntuan izuzen, kreditu erasteko 2017-2006/07 berkatu kreditua erantzi arasteko dekretuaren kontu ematea. Batzordearen proposamen hau da, erasketaren bidezko aurrekontu aldaketaren dekretu jakintzat ematea. 2001-2017 zenbakidun dekretua 895,48 euroko zenbatekoarekin. Inork ez baldin badu itxaskatzen, hurrengora pastuko ginateke, 76. puntuan ez zuzen, hainbat dekretuaren berri ematea aurrekontua gehigarrizko kredituz baliatuta aldarazi. Batzordearen proposamena da, kreditu gehigarrian bidezko aurrekontu aldaketaren dekretutaz jakitun geratzea, bertan zerrendatzen dire dekretuak eta kopurua. Hurrengora pasatzen gara beraz, 77. puntuan ez zuzen, familiei laguntza bereziak emateko kreditu gehigarria honesteko proposamena, jabekideen erkidegoen gastuak. Zaituztet ikusi, barkatu. Susana Andoio, zurea daitza. Gracias, señor alcalde. Buenas tardes. Eskerrik asko, alkate jauna, arratsaldean guztioi. Guk adierazi nahi genuen kezkatuta gaudela. Izan ere, ogasuneko asteleneko informazio batzordean, kreditu gehigarri bati buruz hitz egin genuen.
Zehazki, dekretu batez ari naiz, barkatu, desfibriladorgailuak erosteko dekretu bat zen. Eta instalazio horiek egiteko dekretua hitz egin genuen presidente jaunarekin. Uriarte jaunak ez zigun informaziorik eman, esan zigun udaleko dekretu bat zela, ezekiela oso ondo Eusko Jaurlaritzari zegokion, beraz, dekretua eman nahi nizun, ezenekielako erantzuna, eta besterik gabe hori erakutsi nahi nizun. Eskerrik asko. Beste zerbait gehiago? Beraz, urrengo puntura pasatzen gara, 77. puntuan, familiei laguntza berezak emateko kreditu gehigarria onesteko proposamena, jabekideen erkidegoen gastuak ordaindu ahal ditzaten. Batzordearen proposamena hau da. Honesteak igarrizko kreditua emateko espedientea 2017-6 zenbatekoa 150.000 euro duela aurrekontu partidua bertan agertzen direla. Inork ez baldin badu eskatzen, bozketara pastuko ginateke, proposamenaren alde. Jeltzaleak, sozialistak, EH Bildu, Alderdi Popularra eta Ciudadanos abstentzioak guk getxo, beraz onetsita geratzen da puntua, eta hurrengora pasatzen gara, 78. puntua, kreditu gehigarria onesteko proposamena, Euskal Herria kalearen bide berrantolaketak burutzeko. Batzordearen proposamen hau da. Honesteak igarrizko kreditua emateko espedientea zenbakia 2017-6 zenbatekoa 150.000 euroko duela. Eta aurrekontu partidua bertan agertzen dira. Eduardo Andrade. Eskerrik asko alkate jauna. Alderdi Popularra proposamen honen alde dago. 140.000 euro eskatzen zaizkio osoko bilkurari Euskal Herria kalearen bide antolakuntza hobetzeko. Jakingo duzuenez, hau gobernu taldearekin adostutako erabaki baraten ondorioa da. Algortan egingo da obra hori, eta oso obra esanguratsua izango da gure udalerriarentzat. Oso hirigintza garapen ona izango delako. Azpimarratu nahi dut, nahi denean akordioak lortu aldirela kasu honetan bezalase. Beraz, dirua eskatu zenez, hemen dago dirua. Eskerrik asko. Beraz, bozketara parkatu. Kike Prada. Eskerrik asko. En relación a... Gai honi dagokionez, bi ohar egin nahi ditut. Eduardo Andradek gogorarazi du akordio baten parte dela. Jakin badakigu obra hau hobetzeko egingo dela, eta teknikoki oso beharrezkoa dela badakigu. Hala ere, abstenituko gara bi arrazoirengatik, ez beharrezkoa ez delako, baizik eta honako arrazoiengatik. Bide, hobekuntza hori egiteko proiektuaren barruan badago, jakin badakizue, aurka egon ginela parte hartzea ez zelako behar bezala sustatu. Gure ustez parte hartze prozesua esen egokia izan, eta guretzat harrigarria da Alderdi Popularraren jarrera, parte hartzeari dagokionez beste batzuetan daukan jarrerarekin alderatzen badugu, eta finantzatzeko moduari dagokionez badakigu gobernu talde honek osoko bilkuran aurkezten dituela gauza batzuk nahi duenean, eta beste batzuetan alkateari eskuordetzen dizkiola eskumen horiek. Hala ere, azpimarratu nahi dugu, obra ona eta beharrezkoa dela, bide segurtasunari dagokionez, baina abstenituko gara azaldutako arrazoirengatik. Arratsaldeon, por aclarar un poco el tema. Gaia argitu nahi dut. Azken finean hitz egiten dugulako eta ez dugulako zehazten zertaz ari garen. Bide antolakuntza esarriko dugu berriz ere Euskal Herria kalean, Algortako sarbidean Uribe Kostako ihesbidetik. Hori egingo dugu, oinezkoen zirkulazioa hobetzeko eta autoena ere. Euskal Herria eta Juan Bautista Uribarri kalea, baita Martikoena kalea ere, Egoitzako kaleak dira.
argi dago, auzoko sarbidearen ezaugarriak nahiko aldatu direla. Eta horregatik egingo dugu obra hau. Bozketara pastzen gara beraz, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, alderdi popularra, abstentzioak, guk getxo, EH Bildu eta Ciudadanos ere. Beraz honetxitate geratzen da proposamena eta hurrengora pastzen gara. 79. puntuan etxe bizitza hutsen zentzua egiteko kreditu gehigarria onesteko proposamena. Batzordearen proposamena da, honesteak gehigarrizko kreditu emateko espedientea 2017 sortzi zenbatekoa 70.000 eurokoa. Bertan agertzen da aurrekontu partida. Eduardo Andrade. Eskerrik asko alkate jauna. Kasu honetan, ez dugu proposamenaren alde bozkatuko, izan ere, 70.000 euro eskatu dira, etxe bizitza hutsen zentzua egiteko eta gure ustez horretarako nahikoa dirua dago jadanik. Uste dugu ez daukala zentzurik lan hori egitea jadanik egin delako. EH Bildu eta EAJaren arteko akordioaren ondorioz ezarri zen hau, eta guk uste dugu, hauze izan daitekela lehenengo urrats bat, etorkizunean errekargu bat esartzeko, edo kontrol bat jartzeko gure auzokideengan. Uste dugu, haiek naiz eta etxe bizitza hutsak izan, ez dela kontrol hori esarri behar, eta horregatik ez dugu proposamenaren alde bozkatuko. Nerea Gijarrubia. Arrastion guztioi. Bakarrik gogoratzea, bai 77. eta 79. puntuetan onartu diren horiek badirela iaz udal gobernuarekin EH Bilduk egindako akordioaren fruituak. Akordio horretan batzen ziren beste neurri batzuen artean baziren Getxoko herritarrek dauzkaten beharrei erantzuteko zetozen neurriak. Egia da ezin dugu laukatu atzerapenarekin badatozela, ez gustatuko litzaiguken guri, gustatuko litzaiguken denboretan, baizik eta atzerapenekin datozela, baina esan bezala neurri horiek herritarren mesedetara daudela esan dezakegu. Ez beste kasu batzuetan, beste batzuek egiten dituzten akordioak bezala. Beraz, hori bakarrik ezatea eta... Esker. Bai, Santiago Sain. Desde Ciudadanos. Ciudadanosetik uste dugu proposamena beharrezkoa dela, etxe bizitza politika eraginkorra sustatzeko. Ezin dugu ahaztu, hemen, zehaztasunik gabe, baina uste dugula 3.000 etxe bizitza huts daudela. Ez da zenbaketa fidagarria, eta horregatik proposamena babesten dugu. Uste dugulako zentzu hori egin behar dela. Alderdi popularrari esan behar diogula, ez gaudela errekarguen alde. Hori da osoko bilkuraren eskumena eta hemen bozkatu genezake. Horrez gain, Batzar Nagusien araudi fiskala kontuan hartuta, ekimen bat aurkeztu genezake. Aipatutako araudian, hau da, OHZ-aren inguruko araudian puntu hori kentzeko. Etxe bizitzaren inguruko politikarekin bat etorriz, gobernu taldearekin bat egiten dugu proposamen horretan. Uste dugulako funtseskoa dela. Izan ere, etorkizunera begira, baliagarria izan liteke, hori sustatzeko eta jakiteko zehazki nola hobe daitekeen bizigune plana. Osoko bilkura honetan askotan aztertu dena. Quique Prada. Muchas gracias. Gure bozkaren oinarriak batzuk dira. Jatorria aurrekontuarekin dago lotuta. Beharrezkoa izatekotan profesional bat kontratatuko zen, langilea eta enpresaren arteko zalantzarik egotekotan langilearen alde egingo da. Azkenean kontratazioa egitea erabaki da. Guri ez zaigu hori gustatzen eta ez dugu uste beharrezkoa denik. Ez dugu uste beharrezkoa denik azterlan hori egitea, baina zergatik pentsatzen dugu hori, existitzen delako jadanik. Existitzen da, ez bakarrik Eduardo Andradek emandako datuekin, hau da, 3.000 etxe bizitza inguru daudela hutsik. Eusko Jaurlaritzak baditu datuak eta zehatzak dira datu horiek. Bertan definitzen dira
zeintzuk dira utzik dauden etxe bizitzak. Eusko Jaurlaritzak etxe bizitza utzen zentzua egiten du EAen, eta bigarren egoitza eta beste etxe bizitza moten zerrenda ere egiten du. Jadanik ezarrita dauden kontzeptu batzuk kontuan hartuz. 2 urtero egiten du, 2011an, 2013an, 2015an, eta orain 2017a daukagu hemen. Azterlana eginda dago. Getxok azterlan hori jasoko du urrengo egunetan edo hilabeteetan, baina ematen du nahiago dugula 70.000 euro gastatzea. Azterlan hori erakusten du egoera kezkagarria dela. Etxe bizitza hutsa da, merkatuan eskaintzen ez den etxe bizitza. Zenbait baldintza daude etxe bizitza utzi dagoela esateko, baina ez ditut irakurriko. 2011an 2,6 izan ziren etxe bizitza horiek, eta horiek dira utzik dauden etxe bizitzak. Eta udalak esan zuen erroldarik ez zegoen etxe bizitzen kopurua zela 3.600 etxe bizitzakoa. 2015an etxe bizitza horiek Getxon kudea daitezkeen etxe bizitza bezala definitu ziren. Beste baldintza batzuk bete behar dituztenak. Eta horiek, hain zuzen ere, 1.100 etxe bizitza baino gehiago ziren. Hain zuzen ere, kudea daitekeen etxe bizitza hori, utzik dagoen etxe bizitzen barruan, bigarren egoitza ez direnak dira. Eskainita ez daudenak eta alokairuan edo salmentan ez daudenak. Getxoko udalerrian, 3,4koa da ertaina edo altua. Hau da, 1.100 etxe bizitza daude utzik edo kudeatu ezinik. Orain helduko zaigu urrengo datu. Horregatik ez zaigu bat ere beharrezkoa iruditzen diru publikoko 70.000 euro gastatzea. Baina beste oinarri batean ere oinarritu gara. Denok dakigu, nolakoa den legea, adibidez, hirigintza batzordean, esan ziguten, metodologia bat erabiltzen zela. Eta ez dakigu zer den hori. Konstituzio auzitegiak hori bertan behera utzita daukalako. Besteak beste, kontsumo energetikoen alderdiei dagokienez. Horrek guztiak osatzen du daukagun agertokia, eta horrek erakusten digu ez dela beharrezkoa inbertsio hori egitea, eta are gutxiago 70.000 euro gastatzea azterlan hori egiteko. Jadanik eginda eta definituta dagoelako. Izan ere, Eusko Jaurlaritzak egin du eta 2017koa helduko zaigulako, eta nola ez gure bozka aurkakoa izango da. Joseba Arregi. Bueno, lo primero... Lehenik eta behin, guk Getxo. Eusko Jaurlaritzaren azterlana estatistikoa da. Hori zer den badakizuen, jakingo duzue zein den nire erantzuna. Ez da zehatza. Beraz, datu horiek estatistikoak dira, ez dira zehatzak. Beraz, errealitatearen eta estatistikaren arteko alde bat dago. Eta horrela ezin ditugu politika zehatzak edo ziurrak egin. Nondik aterako ditugu datu zehatzak? Bilbon antzeko zerbait egiten ari da, eskalan. Hortaz, terminoak ez dira zuzenak. Etxe bizitza hutsaren kontzeptua ez dago legean. Baizik eta okupatuta ez dagoen etxe bizitzaren kontzeptua agertzen da. Eta ez dago etxe bizitza hutsa definitzen duen araudirik. Eta Getxon hori egingo da. Jakin nahi dugu, non dauden, zein diren baldintza juridikoak, zein den etxe bizitzen tamaina, zeintzuk diren jabetza ahalmenak, eta zeintzuk diren jabeen asmoak. Gauza horiek oso desberdinak dira. Santik esan duen bezala, horrekin guztiarekin, etxe bizitza politika eraginkorra egin ahal izango dugu, eta ez Alderdi Popularrak esan duen bezala. Orain, ez aiolako interesatzen Alderdi Popularrari, etxe bizitzaren inguruko politika edo sistema hau babestea. Diagnostiko bat egingo dugu. Getxoko etxe bizitza hutsen azterlana egingo dugu. Fenomenoak daukan dimentsioa ezagutzeko. Eta horrela,
utzik dauden etxe bizitzen ezaugarriak zehaztuko ditugu. Jakingo dugu non dauden, zein pisutan. Jakingo dugu zein den horien egoera juridikoa alokairuko merkatura ateratze aldera. Ez du esan, kritikoak direnek ez dutelako esaten. Honek helburu bat dauka, merkatura ateratzea, alokairura ateratzea. Beharrezkoak, beste gauza batzuk beharrezkoak ez izateko. Hortik aurrera, beti bezala, guk Getxok beti bozkatzen du ezetz, berdin zaio zer esaten dugun, ez du eskatu azterlanaren edukia, ez du galdetu zein den hori, eta zifra bat ikusi dute, eta horrekin bakarrik, ja, erabaki dute ez dutela babestuko. Hori da aurre iritsi bat, oso ondo. Getxon egongo da, utzik dagoen etxe bizitzaren lehenengo azterlan zehatza. Euskadin egingo den lehenengoa izango da etxe bizitza legearen ondorioz. Txandaka, bainerea Ijarrubia. Bueno, esatea bakarrik, ja sartzen garela edukietan, azterketa horren edukietan eta beharrezkotasuna zalantzan jartzen denean, EH Bildutik askotan esan dugu herri honetan etxebizitza politika integral bat behar dela. Etxebizitza problematika handia daukagula. Eta horretarako alternatibak eta neurri zehatzak hartu behar direla. Eta horietako neurri batzuk saiatu ginen eta lortu genuen sartzea aurreko akordio horretan, lortu genuen akordio horretan. Ezinbestekoa iruditzen zaigulako politika integral baten bidean neurri konkretu batzuk hartzea. Bai gazteok, emakumeok eta oro har herri honetako hainbat biztanlek pairatzen duten problematikari aurre egiteko. Eta horretan urratsak eman behar dira. Eta horietako neurri ezinbesteko bat bada zentzo bat egitea herri honetan. Ez daukagulako datu zehatzik, ez dakigulako zenbat etxe bizitza utz dauden. Eta uste dugulako alokairua eta alokairu soziala badala gure alternatiba bat. Orduan, horretarako urratsak eman behar dira eta zentzonek ekarriko dizkigunak emaitza batzuk dira. Eta emaitza horiei nolabaiteko jarraipena eman beharko zai. Eta horretarako bai, guztion konpromisoa beharko da etxebizitza politika integral bat martxan jartzeko. Eskerrik. Bai, Eduardo Andrade, zurea txanda. Eskerrik asko alkate jauna. Aurreiritzi bat daukagula esan duzu. Alderdi Popularrak ez du nahi, hau EAJaren gestapo bihurtzea. Udalerrian utzik dauden etxe bizitzei dagokienez. Azterketa zehatza esan duzu, zertarako, non, zein den ataria eta pisua, nor da jabea, eta zeintzuk diren dituen gaitasunak. Hori da gestaporen zentzua. Imagina ezazue, non bukatuko den, hau, Getxoko etxe bizitzen jabeek uste duzu ez dakitela zeintzuk diren neurriak eta aukerak horiek alokairuan jartzeko, ez dakite zer den bizigune. Getxon etxe bizitza bat daukan pertsonak ez du alokairuan hori jartzen daukan gaitasunaren arabera edo nahi duenaren arabera. Baina ez dira horiek identifikatu behar izena bizenekin, pisuarekin, atariarekin, zergatik egin behar du hori auzokide batek. Zertaz ari gara? Zer dau? Alokairuko laguntzak ematen ditugunean, edo erkidegoko gastuak ordaintzeko laguntzak ematen ditugunean, ez dugu zentzu bat egiten, jakiteko pertsona batek zenbat zor dion erkidegoari. Diru laguntza batzuk esartzen ditugu, nahi duenak izena ematen du, eta nahi duenak ez duenak nahi ez du egiten hori. Zuek utzik daudela jotzen dituzuen etxe bizitzen jabeak hori apuntatu behar izatea izena bizenekin, atariarekin, pisuarekin eta etxearekin egiten duenarekin, ez zaigu ondo iruditzen. Proposamena egin daiteke, adibidez, utzik dauden etxe bizitzak alokairura ateratzean nahi dugu, beraz nahi duenak hori egin ahal izango du. Nik uste dut, Bilduk proposatzen zuena zela, ez baduzu etxe bizitza hori utzik dagoena merkatura ateratzen errekargu bat esarriko dizugu. Etxe bizitza utzen errekargu bat proposatu zuen EH Bilduk. Eta orain kikek esan duen bezala, badakigu 3.500 inguru etxe bizitza daudela utzik Getxon. Dekretu bat egin daiteke eta guk horren alde bozkatuko dugu. Laguntzak emango dira etxe bizitza alokatu nahi dutenentzat. Nik identifikatuko dut, eta gero alokairuan jarriko dugu. Zergatik egingo dugu kriba hori eta zerrenda hori. Zer egingo dugu zerrenda horiekin? Asko gustatzen zaizue etiketak jartzea eta jendea identifikatzea.
Zu jabea zara eta gainera ez duzu zure etxe bizitza alokairuan jartzen. Zu laugarren pisukoa. Nik uste dut diru laguntzak eman behar direla alokairuan jartzeko etxe bizitza horiek. Besterik ez. Ike Prada, zure haitza. Eskerrik asko. Argi utzi nahi ditugu gauzak. Guk esan nahi dugu, ez dugula nahi 70.000 euro gastatzea horretan. Azterlan hori egiteko, zentzu hori egiteko eta datu horiek biltzeko. Izan ere, eginda daude. Datu horiek baditugu. Zelako mania daukazuen gobernu taldean. Noski etxe bizitza utz horiek merkatura ateratzearen alde gaude, ez gaude hori eztabaidatzen. Ez bozkatuko dugu, ez dugulako nahi diru hori gastatzea azterlan horietan. Eusko Jaurlaritzako gizarte politiketako sailak azterlana egin du. Eta esan du, kudea daitezkeen 1.100 etxe bizitza daudela Getxon. 2017ko datuak helduko zaizkigu. Aipatzen da, 2.000 etxe bizitza baino gehiago daudela utzik. Badakigu, non dagoen erroldarik gabeko etxe bizitza bat. Zertarako behar dugu gehiago. Datuak helduko zaizkigu, ez dugu ezer gehiago behar. Joera hori daukagu. Getxon, etxe bizitza utzen kopurua, nabarmen handitu da 2011-tik. Gero eta etxe bizitza gehiago daude utzik. Eta Eusko Jaurlaritzak zenbatu du horietatik zenbat diren kudeagarriak. Azterlanak egingo ditugu zertarako. Aztertuta dagoena aztertzeko. Jakin badakigu, EAJari asko gustatzen zaiola dirua gastatzea txostenetan, azterlanetan, eta 1.000.000 euroko prezioa dauka fole bakoitzak. Uste dugu gobernu taldeak eta bere bazkideak ez dakitela zer esaten duen euskal etxe bizitza politikak. Ez du arautzen, ez du ezartzen etxe bizitza utzen zentzua. Horrek ezartzen du zer den etxe bizitza utza. 56. artikulua, baina esan dudan bezala Konstituzio Auzitegiak hori indargabetu du. Erregistro hori erkidego mailakoa da. Eta horren araudi garapena egin behar da. Zer egingo dugu guk hemen Getxon? Ulertzeko, etxe bizitza politikan eta legean esaten da, utzik dauden etxe bizitzen erregistroa egin behar dela, eta legea sari nahi. Erregistro hori erkidego mailakoa da, eta ez tokikoa, eta horren araudi garapena sustatu behar da. Eta Getxon, 70.000 euro gastatu nahi ditugu, edo 700.000 euro, baina guk horren aurka agertuko da beti. Muchas gracias. Isobarregi. Bueno, primer mensaje. Lehen mezua, guera, inoren gestapo. Gure historian zehar ez gara inoiz izan. Baina diagnosi argia daukagu. Zer gertatzen da, ez daukagula etxe bizitzarik, ez dugula mugitu behar, eta, bueno, ikerlan hori, azterlan hori egin da baldin bat dago, mesedez, ekarri guri. Ze, badirudi ez dakizuela ze alde dagoen ikerlan edo azterlan estadistiko baten eta real baten aurrean. Ez daukagu jakin beharrik nor den jabea, baizik eta ze neurritan hori alokerara eraman daiteken. Ea hori den jabearen erabakia, baina erakunde garen aldetik guk hori errealitatera karri behar dugu. Errealitate bihurtu behar dugu, neurriak jarri behar ditugu zertarako, jabeak zer egin nahi duen adierazteko, edo zerbait egiteko. Azkenean erabakia jabearen baita. Gero, batzuk emaitzaren beldur dira, ze hau betetzen zaie, kontzeptuekin, ideekin, eta baina eskatzen diezunean zehaztasunetara etortzea, airean bezala geratzen dira, ez? Egin behar da, eduki behar da, eta baina gero esaten diezunean, baina nun egon behar da, zer egin behar da? Ez digut erantzuten, 2 urte dara bezate, baina ez dakigu, benetan zeintzu diren gu Getxok proposatzen dituen neurriak beti ere etxe bizitzari aurre egiteko, erantzun bat esateko batez ere, edo batipat gaztei eskaintzeko. Beste 2 urte dituzu, ez da inbeste denbora. Nire Jarrubia? Gu harrituta gaude gukekoen jarrerarekin, erabat harrituta, ni bereziki, erabat harrituta, ez dut ulertzen, zelako argumentazioa ematen duen, etxe bizitza utzen zentzoa ez egiteko. Benetan ez dugu ulertzen. Ez dago emaitzik.
Ez dago orain dela, ez dakit zenbat urte, baina ia hamarkada bat ez dagoela datu berriturik horren inguruan. Badaude, zuk esan bezala, azterketa estadistikoak, baina horiek ez dizkigute datu zehatzak, datu fidagarriak ematen. Eta azken finean, ezinbestekoa da, ere, alokairua sustatu alizateko politika konkretuak egiteko, jakitea, zenbat etxebizitza utz dagoen udalerrian. Horrekin batera, beste, argi daukagu ere, bestelako neurriak beharko direla, bestelako alternatibak plazaratu beharko dizkiegula, bai gazteei, bai emakumeei, oroar, biztanle guztiei, etxebizitza problematikari aurre egiteko eta ez ies egiteko, edo ez joateko gure herritik, gertatzen ari den bezala. Gure belaunaldia nola alde egiten ari den, gure herritik ez dagoelako etxebizitza erosterik edo etxebizitza eskuratzeko modurik. Orduan, badaukagu problematika bat, problematika handi bat. Eta jakin behar dugu zehatzme bat, zenolako edo zenbat etxebizitza hau dauzkagun herri honetan. Jakiteko, hoiek, edo nola sustatu dezakegun hoien alokairua eta nola egin diezaiokegun aurre problematikari. Orduan, badirudi egiten ari garela edo behintzat aurrekontu akordio horretan lortu genuen neurrien artean, bazala, ez dakit, deabruarekin konpara dezakegu. Osa, bada, etxebizitza politika egokiago batentzat urratz bat. Badakigu zeo zer niminoa, detaile badala eta benetan integrala behar dela, politika integral bat dela herri honek behar duena. Baina kasu honetan ez dugu ulertzen zonolako jarrera daukazuen horren kontra egiten. Ez dugu ulertzen benetan. Eduardo Andrade. Sí, gracias, señor alcalde. Eskerrik asko, alkate jauna. Egia da, azkenean 70.000 euro gastatzeaz ari gara, eta errolda batean gastatzea, baino horretarako baino lehenago beste gauza askotarako erabili daitezke 70.000. Josebak dio, alokairua sustatu behar dela, bai, erabat ados gaude horrekin, erabat ados. Neurriak hartu behar dira, utzi dauden etxebizitza horiek martxan jarri behar dira, mugitu behar dira, baina zeintzuk izango dira irizpideak hori egiteko, zenolako eredu jarraituko dugu etxe horiek eskura jartzeko. Neurri horiek hartzeko ez daukagu errolda baten beharrik. Badakigu, 3.547 etxebizitza utzik daudela, horrekin lan egon dugu apoaren baitan, horretarako ez daukagu jakin beharrik, izenik, abizenik, helbiderik eta zerrendarik. Ez daukagu ez ere horren beharrik ezartarako. Hori ez dugu behar izan jabei edo etxoietan bizi denei laguntzak emateko, edo eta komunitate gastuak ordaintzeko gai izan ez direnei laguntzak emateko. Ez zu zerrenda horren beharrik izan. Zuk proposamen bat egin dezu, eta nahi izan duena agertu da eta eskatu du diru laguntza hori. Eta beste batzuk nahiago izan dute ordaindu agertu gaizi, baina guk zordunen zerrenda bat ez daukagu egin beharrik. Ez? Esan bezala, proposamen bat egin dugu eta nahi izan duena etorri da. 70.000 haude hemen auzitan, errolda bat egiteko, baina ez zaigu argi esaten zertarako. Ekarri dezagun eredu bat, behin ekarri genuen bezala, ez, ibia sendotzeko, goni etzen aurrera atera, zorionez, baina talde politiko beretik dator proposamen hori, eta uste dugu berba etorkizunean ibi hori kargatzea izango dela erantzuna, ez gaude horrekin ados. Alokairuari dagokionez, badakigu hor arazo badagoela eta da errenta oso bajuak eskaintzen direla. Zergatik ez dugu hor beste nolabaiteko laguntza eskaintzen edo ordaintzen ez duten horien kontrako neurriak indartu ditzagun. Gauza asko inditzakegu jaben alde, baina Un censo de viviendas vacías sin baina errolda bat sortzea zertarako esan gabe, besterik gabe, zerrenda bat eukin nahi dugulako, ez gaude prest hori egiteko. Kike Pradas, kenengo txanda. Eskerrik asko. Con perdón voy a denominar esto paceko. Gu ez gara ezer asmatzen ari, baizik eta Eusko Jaurlaritza sortu duen horri. Eta erakunde horren buru Eusko Alderdi Jeltzalea da, deitu eta galdetu, datu zehatzak dira.
3.600 etxe daude utzik Getxon, horietako 2.000 utzik. Eta 1.100 baino gehiago kudeagarri, beraz lana eginda dago eta ez daukagu diru gehiago erabili beharrik. Baina guk hori dugu Getxoko beste bat, zehatzago bat sortu nahi dugu. Hemen argi dagoena da, gero eta etxe bizitza huts gehiago dagoela Getxon eta arazo hori ez dugu sortu zuek baizik. Ze gizarte etxe bizitzetara joan behar zuen diru horiek antzokira eraman dituzue, eta hortik dator arazoa zuek sortu duzue arazo hori. Orain zertan nahi zeate etxe bizitzaren arazoe inguruan, eta esaten duzu, bueno, egin dezagun beste azterlan bat, eta bueno, baina zergatik ez erabili 70.000 euro horiek apo berrikusteko. Guk ezezko emango dio 70.000 euro erabiltzari. Ikerlan hori, azterlan hori, ez talako berrezkoa, egin dezagun bestelako zerbait, atzai dezu galdetu guk ze irtenbide eskaintzen dugu. Ez dut trajektorioik erabiliko, azotan sartu nahiteke ere, baina esan bezala antzokian erabiltzea beste nonbait erabili behar ziren dire horiek, esango diazue, zenbat diru mandu zuen etxe bizitza sozialari, ez zaidazue etxe bizitzaren arazoez hitz egin, mesedez. Berriz esango dut, azterlanak egon badaude, zenbat etxe bizitza ze egoeratan dauden, zenbat dauden utzik, zenbaitetan ez da inor bizi, jarraitu txostenak egiten, baina guk ez dugu alde egingo. Chef Holanda? Simplemente un ejercicio. Ariketan motekniko bat, 79. puntuan gaude. Gogoratu, errolda bat egita proposatzen dugu. Etxe bizitza hutsei buruz, Gestapo aipatu da, PMSA, suntsitzea hitz egin dugu, baina hori ez dator honetara. Gestaporen asko gustatu zait. PNV, EAJ, Gestapo izatea. Bai, baina badago beste bat INE, Instituto Nacional de Estadistika izenekoa galdetzen dizute, nun bizizaren norbait etorri da nala zenbat egunetan inor ez da erroldatuta egon, hori bai, hori Gestapo moduko bada, eta hori demokrazian gaudenetik egiten da, administrazioak eska ditzake horiek, eta eskatzen ditu. Ikuste nahiko simplea dela, Nerea Ijarrubiak argi azaldu du. Alegia, hau ez da burutazio bat, ez da azterlan gehiago eskatzea, egon badaude, baina estadistikoak dira, dauden horiek, eta kudeagarria diren etxe bizitza horien berri badaukagu, baina nola kudeatu daitezke. Joan den urtean, hitzarmen bat sinatu zen, eta errolda ere bertan aurre ikusten zen, eta etxe bizitza legetik eratorria da, legebiltzarretik etorri izan gainera lege hori, eta bere garaian ez zuen AJak bere biziko edo oso sutsuki sustatu, baina hortik eratorria dago. Zer gertatzen da, azken urteotan jende asko dagoela Getxon bizi ez dana, baina etxe bizitza daukana, eta arazo bat daukagu gaztei dagokienez. Duela urte batzuk EAJ bakarri zegoen gobernuan, eta hor etxe bizitza plan bat aurre ikusten zen, 2000 eta piku etxe bizitza babestu aurre ikusten ziren, baina hor etzen akordiorik erdietzi, eta horregatik ezin izan genuen hori. Eta hiri gunean proposatzen zen hori. Gero, etxe bizitza hutsaz, edo utzi dagoen etxe bizitzaz etxe egiten da. Eta zer da? Zer deitzen zaio etxe bizitza hutsa? Bueno, adibidez Bizkaiko Foru Aldundiak eskatzen du horrelako erroldarik utzi dagoen etxe bizitza ziurtatzeko,
gauza bakarrik eskatzen du. Urtarrilaren batean inor ez egotea erroldatuta. Ez du galdetzen zergatik, baina errolda honetan saiatzen ga benetan oso modu zabalean jasotzen datuak ez estadistikoki. Eragile ezberdinekin harremanetan jarri nahi dugu jakiteko zergatik une horretan utzi dagoen etxe hori, alegia bigarren etxe bizitza batetan edo bestelako asmoak dituelako jabeak, beste norbait etxe horretan errolda dadin, eta bar, horrekin ez dugu zerrenda bat sortu nahi jende susmagarriena. Ez, alderantziz. Aldagai guztiak ezagutu nahi ditugu, osagai guztiak ezagutu nahi ditugu, jakiteko zergatik dagoen utzik etxe hori. Eta udalak, beste herrialde batera begiratu du, baita Gipuzkoako zenbaitera ere, ikusteko zenolako pizgarri eskaini daitezten alokairura bideratzeko etxebizitza horiek hori da kontua. Ez da azterlanak errepikatzea, baizik eta daukagun tresna batean sakontzea. Ez gara antisistema, ez anarkista. Baina uste dugu, erabateko zilegitasuna daukagula ikusteko zenbat dauzkagun, zenbat etxe bizitza dauzkagun, zergatik dauden utzik eta bar, Kike Pradak esan duen bezala, zeintzut diran kudeagarri, baina kudeagarri zertarako alokairura bideratzeko, jendearen eskura egongo diren alokairuak ordaintzeko modu izan dezaten gaztek. Nik uste nahiko esan dudala, gehiago ere esan dezake. Inork ez baldin badutza gehiago eskatzen, txandak dituzten taldeak, bosketara pasatzen gara, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, EH Bildu eta Ciudadanos abstentzioak, kontra, Alderdi Popularra eta guk getxo, beraz, honetxita geratzen da proposamena eta hurrengora pasatzen gara, hirigintza obrak eta zerbitzuak eta ingurumenaren esparruan, 70. puntuan izuzen, xehetasun azterlana neguri izeneko 11 zenbakidun banaketa aldean, dagoen trenbidea etorbideko 17. zenbakiko eraikina ordezkaritzeari buruzko, behin betiko honesteko proposamena. Batzordearen proposamen hau da. Lehenengoa bat, behin betiko honetxiko da Juan Carlos Migoi Arana jaunak aurkeztutako xehetasun azterlana 11 neguri banaketa aldeko trenbidaren etorbideko 17. dagoen eraikina ordezkatzeko. Hasierako onespenak saldutako nabardura kontutan izan beharko dira. Bi erabakio Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratzea. 3 interesdunei jakinaraztea egokia diren errekurtsoak adieraziz. Bigarrena, alkatetza udalburutzari erabaki horiek egikaritzeko beharrezkoa diren nahi adina ebazpen hartzeko ahalmena emotea. Bai, Maite Arraiza. Bai, arratsaldeon, gure bozka kontrakoa izango da. Berriro ere udalerriko apoa izan behar dugu izpide eta haren berrikuspenaren beharra aldarrikatu behar dugu. Une honetan indarrean dagoen apoa zarkituta dago, ez du balio, eta bozkatu behar dugun xehetasun azterketa honetan kontuan hartuko diren neurriak eraikin berria eraikitzeko apo zarkitu horretan azaltzen diren neurriak dira. Egun dagoen apoak ez ditu getxostarren beharra jasotzen eta orain dela urte batzuk auzokidek eta getxostarre gelditzea exigitu zuten apoa da. EH Bildutik ez gara nekatuko esateaz getxo plan orokor bat behar duela, herritarren parte hartzearekin egindakoa, beraiek direlako hirigintza oinarri horienpean euren bizitzak eraiki beharko dituztenak. Beraz, ezinbestekoa izango da 2014an egindako prozesu partartzailearen ondorioak ardatza izatea apo berri hori diseinatzeko eta izatea ahalik eta lasterren. Horregatik gure bozka kontra izango da. Esker, beste norbaitek. Kike Prada. Eskerrik asko. Guk abstentzioa emango dugu, kontu honetan, ze hemen, detaile xehetasun tekniko ezari gara eta teknikarien lan ez dugu auzitan jarriko. Besterik gabe bete behar da teknikoek esaten dutena, baina etxe alde bildukok hankideak esan duen bezala ikusten dugu nola garabiak hor dauden, terrenoak hor dauden, baina
apo geldirik daukagu, batzorde batek martxan behar zuen, baina ez dakigu ezer. Dot berriei, PTP berriari egokitu beharra dago, ezinbestean egokitu behar da gainera, ze plan orokor hori aurrera eraman beharra dago, 2012an jarri genuen gainera abian berrikuste hori, baina badirudi nora ezean dagoela berrikuste hori, baina esan bezala eraikuntzak, Andamarirako plan partzialak, parkina, ez dakigu zenbat gauza gehiago, ez dakigu zer gehiago gertatuko da, baina premiazkoa da plan horren berrikuspena lehen bailen egitea. Esfortzua pertsonala, politikoa, ekonomikoa dauden auzitan lehen 30.000 euroren arira hori esan dugu. Ezinbestean lehen bailen abian jarri behar dago planaren berrikustea. Beste norbaitek, bosketara batzen gara, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, alderdi popular abstentzioak, Ciudadanos eta guk gehitxo eta kontra EH Bildu. Honetxita geratzen da puntua eta urrengora batzen gara, mozioak eta interpelazioen esparruan, 71. puntuan zuzen, PP alderdiko udaltaldeak aurkeztuako mozioa, Errekaganeko pabilloiak eraitzi eta herriko parke berria eraikitzea. Iñaki Gamero. Gracias, señor alcalde. Moción que presenta. PP alderdiko udaltaldeak aurkeztutako mozioa, Errekaganeko pabilloiak eraitzi eta herriko parke berria eraikitzea. Aprilaren 19an sutea handia gertatu zen Errekaganeko pabilloietan, abandonatuta eta aurri egoeran daudenak. Sute horretan pertsonak eta ondasunak kalteturik suerta zitezken, zorionez etzen biktimarik egon. Gogoan izanik, pabilloi horiek mantentzeko Arenas Klub pasealekoa suntzitu zela eta kontuan izanik 500.000 euro xautu zirela ura berriztatzean eta obrak amaitu bitartean ezin izan zirela erabili, ikusi da gobernu taldearen akatsa izan zela Errekaganeko pabilloiak mantentzea. Pabilloiak ez ziren mantendu behar izan. Eta hala adierazi dute hainbat auzokidek. Getxoko popular talde popularrak, argi adierazi du bere jarrera beti gai honetan. Zona honetan aisierako parke bat sortu behar da. Lorategi eremuekin, familientzako eta umeentzako erabilerekin, eta adineko pertsonek gimnasia egiteko gailuekin. Zona misto bat, zeinetan haren erabilera eta ibaia bateragarria diren. Gainera, uste dugu inguruarentzat onuragarria dela, eta gobelak kiroldegiarentzat osagarri perfektua izan daitekela. Bestalde batetik, uste dugu bidezkoa dela zona horretan parke hau sortzea, etxe bizitza asko geratu direlako bi sistema orokorren artean, hau da metroaren eta ibaiaren artean harrapatuta. Horrez gain, parke horren sorrera jarraipena ematen dio Arenas Kluben pasealekuari, eta etorkizunean bolueko seguneraino luzaliteke, baita etorkizunean zubiletan ibai parke bat egiteraino. Horregatik dakargu honako proposamen hau. Errekaganen su hartu duten pabilloien ondarrak behin betiko eraistea, eta zona horretan parke bat sortzeko aurretiazko azterlanak eta proiektua egin daitezela. Eta mozio hau udalaren edabidetan jakinaraztea. Esker, beste norbaitek, Oier Iturralde. Bai, arratzaldeon. Bueno, espero duzuen azta, ez esko borobila, baina azalduko dugu zerratia. Herria ekimenaren kontra aritzeko tematiak zaretela ezin zaizuekatu alderdi popularrekoi. Egun, gauza batzuetan, erromoitzarekin betetzen dituzue dagoak, baina zuen ekintzek behin eta berriro kontrakoa esaten dute, eta hemen adibide bat daukagu. Kultura herritarra ez duzue atsegin, eta itzubaltzetan ederki ondo ezagutzen dugu hori. Gaur egungo gazteek ikusten dute zuen jarrera, zuen haien kontrako jarrera. Gaur egungo gazteak ez dira lehenak, aurretik egon ziren beste batzuk, egon ginen beste batzuk. Beti zuen obsesioen jomugan. Jai batzordaren kontra nolakoak botatzen dituzten gogoan ditugu askok eta askok. Orain berriz, gaztetxaren kontra botatzen dituzuen antzekoak. Zuak kiskali du gaztetxea izan zena, eta izango zena. Eraikinak kiskali zuen, eta kontrakoa esaten duzuen arren, zuen postasuna ezin disimulatu ari zarete. Baina esan dugun bezala, zugarrek eraikina erre zuten, baina ez zuten gaztetxea erre, piztu baizik.
Errautsen gainean, eraikiko da gaztetxea, pentsamolde itxi eta mugatzaientzako buruko minerako. Zuen buruko minerako. Ikusten duzuenez, ez dugu baiezko boska emango, esan dugu. Ez dugu erromoko gazteen kontrako boskarik emango. Ez dugu herri ekimenaren kontrako boskarik emango. Beti alde izango gaituztelako. Itzugaltzetan edo getxoko edozein kale edo bazterretan. Beste batzuekin elkartu, antolatu eta ekiten dionak gizartea aberazten duelako. Baina hori ez duzue atsegin zuek. Udal gobernua gaztetxaren proiektua indarrean dagoela esan du, eta bide horretan gure babesa dauka. Gazteek udal gobernuarengan konfiantza mantentzen dute, eta gure babesa izango dute. Udal gobernuak pabilloiak berrereikitzen eta bermoldatzen saiatuko dela esan digu, eta bide lagun izango gaitu horretan. Ondorioz, Alderdi Popularraren mozio eta nahien aurrean kokatzen gara. Udal gobernuak gaztetxearen proiektua eta akordioa indarrean dagoela esan du, eta eskertzen diogu, eta babestuko dugu. Baina batez ere, babestuko duguna gaztetxea izango da. Jakinda ere, gaztetxeak sortzen duen aberastasun soziokulturala, ez duela udal gobernuaren edo gure babesaren beharrik. Euren borondate eta antolatzeko gaitasunen daukate indar nagusia. Esker, beste norbaitek. Bai, Santiago Sainz. Arrastion da noi berriro. Bueno, desde luego nos parece... Proposamen interesgarria ditzen zaigu, Alderdi Popularrarena, aukera bada, beste zenbaiten artean, baina hala ere, uste argi uki behar dela inguru hori nola dagoen zaukera ematen dituen sute horren ondoren. Joan den urtean ere, malako zerbait gertatu zen, eta baita joan den urteko urrian ere, Larrañazubiko deposituan, ura urruti zegoen, udarritik, baino kasu honetan, jendea bizi den etxeetatik gertatu da, ez? Eta hor badago ñabardura bat. Eta hor mezu argi bat dago herritarrei begira, alegia, udalaren guneak zaurgarriak direla une honetan. Kontu zibili behar degula, ziurtasunaren gaira itzulita, algortan ere gertatu zen horrelako zerbait. Zer gertatzen ari da gure gunen segurtasunarekin? Nik eskatuko nieke gobernu taldeari kontu ibiltzeko une honetan, udalarena diran etxe hoiekin, lokal hoiekin, errekaganeko pabilloi hoiek ondare bat dira, 19. mendekoak, eta hoiek ez ditugu berreskuratuko. Garai hartan, paper margotuaren lantoki bat zen, eta egurrezko zutoinak zituen, eta hori oso gutxitan aurkitzen da Euskal Herriko lokaletan. Hori ezingo dugu berreskuratu, eta horrek pena ematen digu. Guk ez dugu kontra egingo, ze Alderdi Popularrak proposatzen duena balizko irtenbide bat izango litzateke, baina guk eskaera bat egin du hirigintza batzordeari, esan dizaguten benetan zer den inguru hori erabaki bat hartu alizateko. Abstentziora joko dugu, beraz, mila esker. Paula Mieba. Bai, eskerrik asko. Buenas tardes a todos. Arratsalde guztioi. Guk getxok kontra aurka bozkatuko du. Ez proposamen gustatzen zaizulako, baizik eta sutea gertatu zenean esan genuen bezala, izugarri gustatuko litzaiguke inguru hori berreskuratzea, berreraikitzea, eta aukera bat baldin badago, txikiena baldin bada ere berreraikitzeko, itxoin egingo dugu. Astelehenean bertan gai aipagai izan genuen, itxaron beharra dago, eta beraz guk espero duguna da, berreraiki ahal izatea. Ezin baldin badugu hori egin, ikusiko dugu, baina oraingoz hori da gure borroka. Ez gara zehazki ideia horretan sartuko, ze lehenbizi ikusi nahi dugu, berreraiki edo berreskuratu daiteken inguru hori. Gainera, aipatu nahi dugu, ze gertatzen da getxoko gazteekin. Gu jakin nahi genuke, Alderdi Popularrari galdetu nahi diogu,
nora eramango lukeen espazio hori, alegia gaztetxean nora eramango lukeen, ez da? Gazteak elkartu gaitezen nora eramango luketen espazio hori. Behar bada ofenditu egingo zarete, esaten badizuet, kolektibo baten kontra egitera izaretela, baina hori horrela ez baldin bada, orduan esan beharko diguzuen nora eraman daiteken espazio hori. Guk getxok errehabilitazioaren alde egiten dugu, berreskuratzearen alde egiten dugu, eta ezin baldin bada, konpromiso bat eskatuko dugu, espazio hori aurrerantzean ere egon dadin. Eskerrik asko. Iturbe. Arratsaldeon guztioi. Euskalderdi Jeltzalearen izenean, gure oso argiak izan gara, beti, eremuko horren etorkizunari buruz. Horretarako, 2016ko abuztuan, behingoz eta erabat lurzoru horretako jabetzarekin egin ginen. Batetik eta bestetik azaldu egin dugu, baita ere gure hauteskunde programan, zein dan espazio horretarako daukagun helburua, alde batetik kolektibo ezberdinei eskainitako erekinaren zati bat, eta bestetik udal zerbitzutarako baliogarri izan daitekeen beste espazio bat. Guzti horrek behar zuen pabeioien atontzea, ziurtasun neurriak eta inguruarekin bat datorren egokitzapen estetikoa. Azkenik berretzi eta behin eta berriro azalduko dugu elkarbizitzarako marko bat landu eta lantzen ari garela horretarako. Gure programak, hauteskunde programak horrelako esaten du. Errekaganeko pabeioiak eskuratzea, pabeioiok egokitu eta bertako hiri inguruak kontutan hartuta, itxura moldatzea erabilera mistoia egin ahal izateko. Alde bat, aurretik antze zeuden gazteek erabiltzeko, bertako osokideekin erabileraz eta bizikidetzaz arau hitzarmena sinatu ondoren, beste alde bat udalak erabiltzeko. Baina egokia da puntu honetan historia apur bat egitea. Dakizunez, 2013ko urtarrilaren informazio batzordean eta gazteria teknikarien azalpenekin, hasieraz eman genion errekaganeko pabeioietan zeuden jende gazteekin lan egiteko modu berri bati. Aspaldian genbiltzan lan hori jorratzen eta orduan azaldu genizuen gazte elkarte horrek errekaganeko pabeio ikusteko eta Ezekiel Agirre galean dokagun erekinan birkolokatzeko hartutako erabakia eta hartutako konpromisoak. Konpromiso horiek hartu eta bete izan ditugu eta esan beharrekoa da gaur egun Ezekiel Agirren daude gazteak ere bete egin dutela. Gazteria politika baten ikuspegitik babestu genuen bide hau. Batzordean bertan azaldu genuen bazala, bertan zeudenen ekimenak babestekoak zirelako. Gurak eremu horretan egin beharreko lanak eskatzen zutela hor zegoen jendea bertatik atera beharra eta gazte hoien lana auzoan oso integratuta eta baloratuta zegoela argi ikusten genuelako. Puntu honetan, adierazten nahi dut, pabeioirak ez botatzearen erabakia gehiengo zabal baten ondorioz hartu zela uholdetarako batzorde berezian baita ere. Hainbat plenotan defendatu dugu gure jarrera eta orain da momentua berresteko konpromiso hura. Konpromisoa auzokideekin, lurzoru eta erekin hori berreskuratzeko, eta hori egina dago. Konpromisoa auzoarekin, lurzoru horiek desjabetu eta herriaren zerbitzura jarriz. Gogorra ekarri nahi dizuet, gaztei lagatu zitzaien erekin osoaren zati bat besterik ezala. Beste metro karratu asko gelditzen zirela auzo eta herriaren zerbitzurako. Hori zen gure asmoa zutearen aurretik. Konpromisoa baita ere gazte elkartearekin, 2013an bion arteko adostasuna lortu genuen, bereiek handi irten eta bueltatzeko pabeioien erabideak horrela baimentzen zuenean. Bueltatze hori hitzarmen baten bidez arautuko da, non bion aldetik bete beharreko arauak izango diren, eta non auzoan elkarbizitza, errespetua, eta auzokideekiko begirunea printzipio kasinak izango direla. Desjabetzeak, espropiazioak eta erosketak gauzatu egin ziren eta pabeioien lanak diseinatzeko proiektua bultzatzen ari ginen, dagoeneko kontratazio orlan zeuden pleguak. Berriz ere azpimarratu nahi dut, edozin kasutan Ezekiel Agirren erabilera zein proiektu berriaren erabilera araututa eta egongo dela. Guztion bermerako izango ditugun arauak, errespetatuz eta horren adibide garbia gaur egun lehen esan duen moduan Ezekiel Agirren dauden jarrera eta erakutsi duten akordioarekiko fideltasuna. Apiaren 19an, zute batek pabeioiek erre eta bertan bera bota zituen. Ziurtasun irizpidea direla medio, udal teknikariek zutik gelditzen ziren hormak botatzea erabaki zuten. Gogoratu nahi duzuet, hasieran dagoen erekina ez dela jauzi, zati bat ez da jauzi. Horrek ez du inondik inora proiektuarekiko gure atxikimentua eta konpromisoa baztertzen.
Dakizuenez, eremu horrek eta bertan errehabilitatu edo eraikitzeko aukerak metro eta errekaren afekzioi lotuta daude. Hau da, garraioen partzuergoak eta urak ezar ditzazken neurriei. Beraz, txosten teknikoak gauzatzen ari dira, erakunden arteko bilerak emango dira, bat astelean izan zen ja metroarekin, eta guzti hori mahai gainean daukagunean, erabakiko dugu zein bide hartu. Baina gauza bat argi utzi nahi dut. Irtenbidea pabelloien berekitzea izan da, zein beste eremu batetan kokatzea bada, gure konpromisua Romoko auzoarekin eta konkretuki elkarte desberdinak ordezkatzen dituen gazte elkartearekin gauzatuko da bai ala bai. Sinatutugakoak betetzen ditugulako. Gure hauteskunde programan eta gure legaldi programan argi agertzen direlako. Hauteskundetako emaitzek horrela baieztatu dutelako, eta pleno honetako gehiengoak behin baino gehiagotan horrela esan duelako. Proiektu honen alde egin duelako. Eskerrik asko. Zuri, mi esker, beste norbaitek, Iñaki Gamero. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko alkate jauna. Guk talde bakoitzak bere gain hartutako akordioak errespetatzen ditugu, baina alderdi popularrak hemen proposatzen duena gure ustez positiboa da udalerri honetako auzokide askorentzat. Mozio hau proposatu egin dugu, orain dela urte batzuk, sinadurak bildu zituztelako bertako auzokide batzuek. Eta horiek jarduketaren bat eskatu zuten lursail hauei begira. Eskatu zen, orduan zegoen eragozpen bat zuzentzeko. Guk ona den zerbait eskatzen dugu, guztiontzat ona dena, eta ez bakarrik gutxi batzuentzat. Eskatzen dugu, eta ez diru asko gastatuz, aisialdiko parke bat egitea, aukera asko dituena. Club de las Arenas pasealekuak konektatzen duena, Gobelaseko herriberarekin, eta horrela Gobela aurre dignifikatuko zen, baita Erromo ere, eta ezegunetik pasatuko litzateke, baita Neguritik ere, eta horrela ingurumen garapena baliatu ahalko zen, eta zubiletara heldu ahalko zen, eta gainera berangora ere iritzi ahalko zen. Proposatzen duguna eta eskatzen duguna, ona da guztiontzat, ez bakarrik gutxi batzuentzat. Alkate jauna, zuk zure konpromisoak betetzea, gaztetxea kudeatzen zuten pertsona horiekin, esan nahi du, udalonek diru asko gastatu behar duela horretan, eta oraindik ez dakigu zein izango den prezio zehatza. Gaztetxearekiko daukasun konpromisoa, alkate jauna, orain arte, €1.000.000 baino gehiago gastatzea eragin du. Gu ados gaude horrekin, errekaganeko pabilloiak berrera ikitzearekin, baina €95.000 gastua egin zen horiek birgaitzeko eta proiektu horrek ez du ezertarako balio. Erabaki zenuten pabilloi horik mantentzea gaztetxearentzat eta makinariaz izeneko parkea Club Arenas parkera eramatea. Estreinatu berri zena €500.000 gastuarekin. Eta orain, ezagutzen ez ditugun beste kostu batzuk ordaindu beharko ditugu. Seguruak ordaindu behar dituenak. Suposatzen da, ez ditugula guk ordaindu behar, seguruak ordaintzen ditulako, baina gastu bat dira. Zerbitzu hauen txostenaren gastuak ordaindu behar ditugu, jakiteko zer egin alden horrekin, eta ordaindu beharko da proiektu berria, obra berriak ordaindu beharko dira, eta eraikin horren zuzkidura ordaindu beharko da. Guk eskatzen dugun obra guretzat ona da guztiontzat, eta ez gutxi batzuentzat. Aitzakia erraza da esatea alderdi popularrak ez duela programa kulturala gazteentzat, edo proiektu kulturalik gazteentzat. Niri gustatuko litzaidake elkarte guztiei galdetzea, kirol edo kultura elkarteei galdetzea, privilegio batzuk zergatik dauden, haiek baliatu ezin dituztenean. Ez gaude ados, bertan gaztetxe bat egitearekin gutxi batzuentzat eta ez beharrezko zerbitzu batzuk ematea askorentzat. Eskerrik asko, alkate jauna. Beste norbaitek, Oier Iturralde. Bai, eskerrik asko. Bueno, berriro ere agerian geratu da, alderdi popularraren kezka nagusiena dirua omen dela, gastua omen dela, ez da inbertsioa, baizik eta gastua, hemen udal gobernua egiten ari dena alor horretan, baina hori da, benetan, itxura baino ez, benetan, beldurra diotena ez da gastua,
Gastuari ez diote beldurrik Alderdi Popularreko kideek. Beldurra diote bertan bertako erabiltzaileek ematen dioten erabilerari eta bertako autogestio eskubide horri. Bertan eskaintzen diren eta eskaintzeko asmoa daukaten eskaintza kultural horri. Bertako aberastasun kultural horri, azken finean. Eta gazteek eurek kudeatzeko askatasun horri diote beldur Alderdi Popularreko kideek. Ez hainbeste gastuari edo inbertsioari. Kasu honetan gastua da, beste kasu batzuetan, segun eta gustokoa izango zuten edo ez, inbertsioa litzatekena. Berriro ere, eta behin baino gehiagotan errepikatu izan duguna, eta gaztetxetik larazitako mezu bat da hau. Ateak irekita dituzue, baita Alderdi Popularreko kideek ere. Ateak irekita dituzue. Gaztetxeak, gune autogestionatuak, udalarekin, udal gobernuarekin adostutako erekin berri hau, ez da esku pribatuetan eroriko den ezer. Gune ireki bat da, eta beraz zuek ere ateak irekita dituzue. Nik ere edo beste edonork ateak irekita ditugun bezala. Edonork erabili dezakeen gunea delako. Eskerrik asko. Hola, Miba. Bai, eskerrik asko. Bueno, decirle Iñaki Ganberori esan nahi diot, gainerako taldeek ere eskatzen ditugula gauza honak udalerriarentzat. Adibidez, eskatu izan dugu gazteontzako espazio bat egoteko. Eta hori ona da, guztiontzat ona delako. Ez dugu gutxi batzuentzat eskatzen. Izan ere, hori kontraesankorra izan liteke. Nagusien etxearen kontua defendatzen dugunean, esan aldigutelako bakarrik adineko pertsonen alde egiten dugula. Beraz, ez dugu harreman hori ikusten. Alderdi Popularrak batzuetan dirulaguntzak eskatzen ditu familia ugarientzat. Beraz, pentsa dezakegu, gutxi batzuentzat eskatzen dutela hori. Zuek espazio hori modu batean erabiltzeko eskatzen duzue, eta adibidez guk nahi dugu hori gazteek erabiltzea. Izan ere, beharrezkoa izango da haientzat eta gustatuko litzaiguke jakitea PPek non jarri nahi duen hori. Gainera, egiten ari den hitzarmen horien bidez, asanbladaren eta gobernu taldearen bidez, uste dugu asanblada ados badago, zenbait jarraibide jarraitzen direlako dela. Eta hori dela eta uste dugu espazio hori guztiontzat izango dela. Hori bermatzen bada, zer gehiago nahi dugu. Sinatzen ari den jendea ados badago, horren aldea gertuko gara. Zalantzarik gabe. Eskerrik asko. Koldo Iturbe. Y dicen que el proyecto no es beneficioso. Eta esaten duzue ez dela onuragarria proiektua. Gazteria politikaren ikuspuntutik onuragarria da. Proiektu horren inguruan dabiltzaten gazteek esaten dute erakargarria dela. Autokudeaketako proiektu bat da. Non haiek antolatuko dituzten ekitaldiak, jarduerak eta hori gustora egingo dute. Eta antzematen dituzten beharrak haseko dira. Baina gehiago esango dizut, Gamero jauna. Talde hori ez da kolektibo bat, ez da bakarrik talde bat. Zenbait elkarte daude talde horren inguruan. Ni negoziatzen hasi nintzenean, lehenengo hitzarmena, negoziatzen hasi nintzen, eta 12 elkarte baino gehiago zeuden, eta horiek errekaganeko pabilloiak erabiltzen zituzten, ezen bakarrik gazteen talde bat. Zenbait talde zeuden, kolektiboak, elkarte sozialak, elkarte kulturalak, eta guztiak zeuden horrekin lotuta. Ez da talde bakarra. Eta onura udalerriarentzat eta Romorentzat, bai. Informazioa bilatu eta galdetu jarduera dagoen Romon jai batzordean parte hartzen duten. Romon antolatzen diren ekitaldietan parte hartzen duten, galdetu gauza horiek. Eta onuragarria da udalerriarentzat bai, eta oso onuragarria pabilloi horietan proiektuarentzat espazioa izan ez ezik, gazte horiek antolatzeko, noski, aurre ikusita zegoen, espazio bat sortzea udalaren jarduerak bertan burutzeko. Beraz, onuragarria guztiontzat, udalerriarentzat, auzoarentzat eta herritar guztiontzat. Iñaki Gamero. Iñaki Gamero. Eskerrik asko alkate jauna.
Nik errespetatzen dut guztion eta talde guztien iritzia, noski, baina hemen ikusten ari garena da gobernu taldeak alkatearen sinadurarekin akordio bat ezarri duela edo erabaki bat hartu duela zenbait elkarteek osatutako talde batekin. Horiek privilegiatuak dira. Izan ere, baliabide publikoak autokudeatuko dituzte. Gobernu taldeak eta alkateak baliabide horiek jarri ditu horien esku. Ondasun publikoak erabiliz, diru publikoa erabiliz. Baina kontuak eman beharko dituzte, ezta? Edo autokudeaketak esan nahi du aukera daukatela nahi dutena egiteko. Alderdi popularrak ez zuen eztabaidatu nahi gaztetxea bai edo gaztetxea ez. Guk eztabaidatu nahi dugu zein den lurzoru horretan egin beharreko erabilera. Hala, guk uste dugu adierazi dugun erabilera izango litzatekeela egokiena. Hau da, zerbitzu batzuk eta azpiegitura batzuk hornitzea udalerri osoarentzat. Gobernu taldeak nahi du bertan gaztetxe bat egotea. Guretzat oso deigarria da ikustea pabilloi horiek erori direla eta hori bagenekien urak txostenean aipatu zuelako. Deigarria da ikustea hori gertatu ostean getxok bi aurpegi izatea, bat polita eta bat itsusia, atzekoa eta aurrekoa. Aurpegi polita da, itsasora begiratzen duen getxoren irudia, denok ezagutzen duguna, eta denok argazkietan jartzen duguna, eta gero beste getxo bat dago, abandonatutako getxo. Bitxia da, Gobela errekaren herriberaren parekoa dela hori. Eta horretan gastatu dugu, saneamendua hobetzeko eta uholdeak saihesteko. Orain, getxoren bizkarra hobetzeko aukera daukagu, gune hori hobetzeko aukera daukagu. Askotan ahaztu dugulako eta aukera daukagu pasealeku hori aprobetxatzeko. Bolueko ezegunea daukagu eta hori sustatu nahi dugu. Etorkizunean zubileta garatu nahi da. Zergatik ez dugu hori hobetzen. Orain daukagu aukera paregabea horretarako. Guk positiboa den zerbait proposatzen dugu. Ez genuen gaztetxea bai edo gaztetxea ez eztabaida ona ekarri, baina ikusten dugu gobernu taldeak hobetzeko aukera hori ukatzen duela, hau da, getxoren bizkarra hobetzeko aukera hori ukatzen duela gaztetxearekin akordioa mantentzeko. Eta ez dakigu oraindik zein izango den akordio horren presioa. Konpromiso hori betetzen ari gara, kostua ezagutu gabe. Badakigu orain arte zenbat zautu den. Pozu batera botatzea bezala izango litzateke. Zautzea da. Alkateak gaztetxe bat nahiago du. Eta guk nahiago dugu auzokide guztiak erabil dezaketen zuzkidura publikoa hornitzea. Bai, Eusko Alderdi Jeltzalearen eskenengo txanda agortuko dut. Para dejar algunas cuestiones claras, ¿no? Gauza batzuk argitu nahi ditut. Lehenik eta behin, pabilloien egoera koldoka azaldu du. Osoko bilkura honetan azaldu egin da. Pabilloiak eraistea edo ez, bi organoetan hartutako erabaki bat izan zen. Uholdeen batzorde berezian aztertu zen gai hori, eta ezetz erabaki zen. Eta bigarrenik, hemen, osoko bilkura honetan ere eztabaidatu zen. Bigarrenik, Iñaki, zuk badakizu nik bezala, pabilloiak dauden lursail hori, apon, ekipamenduko erabilerak izan behar dituen lursail bezala definituta dagoelako. Eta hori udalak hartu behar du bere gain. Gero egiten dena gora bera. Apoak esartzen du udalak erosi behar dituela eta horiek egokitu. Beraz, erosi behar ziren, bai edo bai. Zuk esaten duzu, sautu dugula. Baina ez da horrela, apok hori eskatzen duelako. Eta nik uste dut zuk badakizula apoa ezagutzen duzulako. Logikoa da Alderdi Popularra gurekin ados ez egotea. Logikoa da guztiz, hau da politika. Eta askotan esan dut. Guk proposamen bat egin genion Getxoko udalerriari. Oso proposamen argia egin genuen. Eta hori da, hauteskunde programa. Eta hori izan zen EAJaren proiektua. Hemen gehienek bozkatu zutena. Beraz, ez da alkatearen nahia. Hori
Getxoko herritar gehienek bozkatutako hauteskunde programan jasota dago. Jarduketa hori hemen jasota dago. Hau da, Errekaganeko pabilloiak birgaitzea eta bertan zeuden eta hori okupatzen zuten gazte taldeekin akordio batera heltzea. Hori birgaitzea eta gainera beste espazio batzuk egokitzea udalak beste jarduera batzuetarako erabiltzeko. Eta esan dudan bezala, hemen gure programa bozkatu zen. Gehienek gure programa bozkatu zuten. Batzuek hauteskunde programa gardenak dituzte. Eta gardenak ez dagoelako ekintzarik, oso planteamendu ambiguak daude, onak, eta gero legegintzaldia aurrera doan einean, alde batera mugitzen dira, edo bestera, beletak bezala. Hauteskunde programak ez duelako ezer esaten, beraz, askatasun osoa daukagu alde batera edo bestera joateko, komeni zaigunaren arabera, baina hori ez da EAJaren kasua. Izan ere, guk oso konpromiso argia daukagu herritarrekin. Eta Romori dagokionez gure konpromisoak oso argi daude. Babesa ofizialeko etxe bizitza, nagusien etxea, Romoko kulturetxea berria eta pabilloiei dagokienez programan jasota dagoena. Eta hori da gure konpromisoa, baina horregatik ez zaudete ados gure programak desberdinak direlako. Baina gure bidea da herritarrekiko daukagun konpromisoa. Bide horretan, talde batzuekin bilduko gara bidean zehar, eta besteetan beste batzuekin. Guretzat garrantzitsuena da sozialistekin sinatutako gobernu programa, eta gure hauteskunde programan jasotakoa. Hori da gure konpromisoa, eta serioak garenez horretan gaude. Batzuk izango ditugu aurrean batzuetan, eta beste batzuetan beste batzuk. Gure konpromisoak beteko ditugu, besterik ez. Iñaki Gamero, azkeneko txanda. Gracias, señor alcalde. Gracias. Eskerrik asko, Imanol. Guk errespetatzen dugu. Beltza zuriaren gainean edo zuria beltzaren gainean. Errespetatzen dugu, noski. Nola ez? Baina, Imanol, guk babestu dugu lursail horiek desjabetzeko kreditu bat. Baina ez gaztetxeari edo kolektibo zehatz bati emateko. Eta memoriak esaten dit, baliabideak zautu egin direla. Ez dut gauza bera errepikatuko. Parke bat suntzitu zen, proiektuetan gastatu dugu, eta bar. Baina hemen, 2009ko ekainean mozio bat aurkeztu zen. Eta sozialistako bozeramaileak azkenengo txandan hitz egin zuen, eta aho batez erabaki zen horiek eraistea. Eta skate pista ere lekuz aldatzea proposatu zen. Proposamen desberdinak egon ziren, eta hori egin zen. Izan ere, aho batez onetsi zen, esan dudan bezala. Noski aho batez proposatzen diren mozioak, hau da taldeek aho batez proposatzen dutenak, ez dira betetzen. Soilik betetzen dira EAJ ados badago. Ezin dugu hori ahaztu. Imanol, oso ondo iruditzen zait beltza zuriaren gainean. Baina Alderdi Popularrak beltza zuriaren gainean idatzi nahi du alkatea eta gobernu taldea gaztetxea bertan instalatzearen alde dagoela. Beste alderdi politiko batzuek egindako proposamenen aurrean. Alderdi Popularra bakarrik geratuko dela? Ados. Baina guk argi utzi nahi dugu ez gaudela ados. Eta nahiago dugula aizialdiko zuzkidura bat hornitzea. Jende gehiagok aprobetxatu ahal duena Gobelaseko polikiroldegira joateko. Lorategia jartzea nahiago dudala. Gure proposamenak positiboak dira. Hori da beltza zuriaren gainean idatzi nahi duguna. Eta ez gaztetxe bat. Eskerrik asko, alkate jauna. Moziora itzuliz. 2 puntu daude hemen mozioan. Behin betiko eraistea, badago, eta bigarrenik azterlanak hasteko eta parke bat egiteko. Koldok eta alkateak esan dute, programa aipatu dute, ez gara arrazistak, zuria, beltza zuria. Gehienek EAJaren programa bozkatu dute, Imanolek esan duen bezala. Eta gobernu taldearen bazkidearen koherentzia aipatzen baduzue, egia da, alderdi honek zenbait mozio aurkeztu dituela, baina gogorarazi nahi dut, gaztetxearen kontua alkatearen gauza bat izan zela. Imanolen izena aipatu duzu behin baino gehiagotan.
Baina, esan nahi dut, 2012an, aukeraren alde agertu zen alderdi politiko bakarra izan zela, hau da, uraren aukeraren alde agertu zen alderdia izan zela, Partido Popularra. EAJ, EH Bildu eta sozialistak abstenitu ginen, orduan ez zeudelako gehiago, alderdi popularra bakarrik geratu zen, orain gertatzen ari den bezala, are gehiago. Sozialistek mozio batzuk aurkeztu ditugu udal honetan, 2012an eskatu genuen gazteen etxe bat edo gaztetxe bat birgaitzeko. Getxostarrek, getxoko gazteek autokudeaketako espazio bat izateko. Bakoitzak bere proiektuak ditu, bere programak, eta bar. Baina egia da, ez dela EAJaren nahia edo antojua, ez da orduko gobernu taldearen asmoa. Izan ere, orain, inoiz baino zentzudunagoa da. Askotan errepikatu duzu, zifra hori. 500.000 euro. 500.000 euroko kostua izan zuen arena espazialekuaren birgaitzea. Baina parke horren zati txiki batean egin zen obra hori. Niretzat, deigarria da, ez dakit, zein den zure pertzepzioa, tridimentsionala edo, espazio txiki bat da, eta boluerekin lotzen duzu. Nahiko deigarria da, ez dut ulertzen. Ez dut transitori, berehalako transitori ulertzen. Behin baino gehiagotan esan duzu, orain, ibai parke bat egitea, bai, hori eginda dago. Oso espazio zehatzaz ari gara. Sortxapenean dago, hau da, trenbidearen sortxapenean, eta egingo da, egin behar dena. Beste kontu bat da, urberako edo urgorako pasealekua. Eta hori da, besterik gabe esan nahi nuena. Hitzartuta dagoela, konprometituta dagoela, eta orain, gobernu taldearen bazkidea, hau da, gu lehen bezain konprometituta gaude. Bai, eskerrik asko. Bueno, bat ematek zalantzak bazituen argi eta garbi geratu da mozio honen iruzurraz. Gaztetxeari buruz ez zuten hitz egin nahi, baina azkenean behin eta berriro Iñaki Gemero jaunak gaztetxea aipatu du eta ez modu honean, espreski. Galdera batzuk sortzen dizkigu, izan ere, behin eta berriro aipatu dudan bezala, alderdi ekonomikotik ikusi nahi izan dute alderdi popularrekoek auzi hau, naiz eta lehen esan dudan bezala, auzia benetan bereientzako beste baten, beldurrak beste batzu diren, kezkak beste batzu diren eta ezain beste ekonomikoak. Baina nola, eurek alderdi ekonomikotik bideratu duten, eta eurentzako gaztetxea edo horko pabioiak mantentzea, zulo ekonomiko bat izan diren udal gobernorentzat, edo udal getxoko udalarentzat, gastuak izan diren eta zinbertsioak, lehen esan dudan bezala, hortik jo dezagun guk ere, eta galdera bat luzatuko diegu, eurentzako gazteengan inbertitzea dirua zulo batera botatzea da, alderdi popularrak hori pentsatzen aldu. Hala bada, bai, ze ekarpen edo ze inbertsio ekonomiko oberik alderdi popularraren ustez, etorkizuna eta oraina diren gazteengan inbertitzea baino. Inbertsio oberik badago, gazteengan inbertitzea baino. Noski, eurentzako hori ez da gaztetxe bat, ze eurek ez dute horretara mugatu nahi ez da bai da, eta beraz, eraman dezagun beste parametro batzuetara. Baina, hau esan da, nik uste ez egulaia askorik esatea geratzen, ez bada gazte elkartearen eta udal gobernuen arteko akordioa txalotzea baino, eta bereziki, Itzubatz eta gaztetxeari egiten duen lana, goratzea eta zoriontzea baizik. Eskerrik asko. Beraz, sinork ez baldin baditzu, eskatzen bosketa bastuko ginateke, proposamenaren alde, mozioaren alde, parkatu. Bai, alderdi popularra, abstentzioak, Ciudadanos, mozioaren kontra, jeltzaleak, sozialistak uketxo eta EH Bildu, beraz bertan bera geratzen da mozioa eta urrengora partzen gara. 72. puntuan PP alderdiko udaltaldeak aurkeztuko mozioa, umeentzako jolastokietako segurtasuna. Miguel Ibabe, zurea da hitza. Gracias, señor alcalde. Moción que presenta el grupo... PP alderdiko udaltaldeak aurkeztutako mozioa, umeentzako jolastokietako segurtasuna. Borrokaldiak eta boxeoak kalean, bizilagunak ikaratuta poliziari deitzen,
Gazteak umentzonetatik zehar korrika patrullari ihes egiten, umeak izututa eta familiak kezkatuta. Munduko edozein hiri handitako auzo arazotsu bati buruzko kontakizuna izan liteke hori, baina ez da, gure udalerrian Getxon gertatzen ari den zerbait da. Ezin dugu ukatu liskarra gertatu direla udalerriko zona batzuetan, bereziki parkeren batean. Arazo hau ez dugu udal talde honetan bakarrik antzeman, bizilagunek ere salatu dute, zuzenean arazoaren eragina jasaten baitute. Kolektiboak kriminalizatu gabe, eta pertsona hauei izena bizena jartzeko asmorik gabe, mai gainean arazo bat jarri gura dugu, ez dugulako beste alde batera begiratu nahi. Udal batza honetako udal taldeetako bakoitzaren ideologiaren gainetik pertsonak daude, herritarrak daude. Konponbide erabakigarriak eskaini behar ditugu, hau errotik konpontzeko, eta oraingoz gazteen arteko liskarra direnak ez daitezen bihurtu maila handiagoko borroka. Horregatik guztiagatik, udal talde popularrak honako hau aurkezten du. Erabaki proposamena, lehenengo, Getxoko udaltzaingoari eskatzen zaio ertzaintzarekin koordina dadila Getxoko parketako segurtasunaren arazoni aurre egiteko. Bigarrena, EAJari, gobernuko alderdia den aldetik, eskatzen zaio neurri egokia susta ditzala arazo konpontzeko zoritxarrez gero eta ohikoagoa direnak. Hirugarrena, segurtasun akordioa handi bat bultzatzea, udal batza honetako indar politiko guztiak barnean hartzen dituena. Eta laugarrena, mozio honen berri, ematea komunikabidei. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, bai. Ibon Rodríguez, zure da hitza. Arratsaldeon, alkate jauna, eta gainontzekoak, lotsagarria, salagarria eta arriskutsua da egiten ari zaretena. Beldurra eragiten ari zarete, zeuen interes politiko ustelaren mesederako. Nazkagarria benetan. Sasi albiste arrazista bati sinesgarritasuna eta jarraitasuna ematin, hasi zineten zuen jardun ustela, eta orain zuen jarrera lotsagarria zuritu nahi duzue. Zuen mozioaren lehen paragrafoa irakurtzekoa da. Literatura merkea ematen du agian, Trillo eta Perejil historio kutre batetik ateratakoa. Inorrez duzuela kriminalizatu nahi esaten duzue, baina egin duzue jadanik. Ideologien gainetik aritu nahi duzuela diozue, baina konponbidea bilatu beharrean mozioa ekartzen duzue. Balizko arazoa onditu egiten duzue, eta zuen mozio petral honetan sekuritatea aipatzen duzue soilik. Benetan balizko arazoa konpontzeko asmoa izango bazenute, beste erabatera jokatuko zenukete. Aste honetako batzordean, denon artean, eta diskrezioaz lantzeko proposamena entzuen duzuenean, isilik egon zarete. Aurreko hilabeteko batzordean iraina erabili zenuten zeuen lotsa eskutatu nahiean. Alarma sozial faltsua sortzea duzu helburu eta horretarako berdin zaizue zer egin. Berdin zaizue elkar bizitza arriskuan jartzen duten mezuak zabaltzea eta berdin zaizue bazterketa bultzatzea. Ez dugu ukatzen gertakariren bat egon ahal izan denik, baina ez izan zalantzarik, arazoa ez da zuek jartzen duzuen neurrikoa eta konponbidea ez dago zuek aipatzen duzuen bide horretan. Lotsagarria da zuen jarrera. Lotsagarria da bost kapur batzuen bilaketa ustelean egiten duzuena. Beldurra eragin nahi duzue. Beldurra zabaldu nahi duzue, nazismoa edo populismo fasistaren tradizio honenari jarraituz. Arazo batzuk ez dira eztabaida politikora eraman behar. Benetako konpontzeko nahiak bestera batera azaltzen dira. Gu ez gara zuen konpliziak izango, eta guk ez dugu zuen joko arriskutsu, ustel eta salagarri eta nazkagarri honetan parte hartuko. Eskerrik asko. Susana Andoyo. Gracias, señor alcalde. Bai, guketik, kezkatu eta entzuten ditugu Alderdi Popularraren mezu hauek. Bai, kezkagarri egiten zaigu guri ere, era honetako, mezuak hau ez da Bronx auzoa. Zenbat aldiz gertatu dira horrelako gauza? Nun gertatu dira? Zergatik ez dago informazio gehiagorik beraiek eman digutena baino?
informazio atzorde batean, joan den hilean, arazoen berri jaso genuen, eta horrelako gauzarik ez ziguten adierazi. Bestalde, ze proposatzen duzue? Segurtasunaren aldetik erreparatzea honi, zer nahi duzue? Polizia bat jarri parke bakoitzean? Orain dela gutxi Gestapo aipatu da hemen, zertaz ari gara? Guk ez dugu uste hori denik irten bidea. Arazo hori bagenu, orduan lagundu beharko genieke gazte horiei hobeto jokatzen, ez da komunitatean bizitzen ikastea, baino ez modu honi. Ez dakit udaltzaingoak ez digu ziurtatu hemen esaten dena gu erabat kontra gaude eta kontra bozkatuko dugu, mila esker. Keltzi guren. Arrastion. Mozio honetan esaten dena ez da egia. Berriz esango dut, ez da egia. Gure aur parkeak ez dira kaleko gatazketarako lekuak. Gure parkeak leku seguruak dira, Getxo udalerri segurua da. Eta Eusko Jaurlaritzako gobernu segurtasun arlotik hala azpimarratzen da. Getxo 50.000 biztanletik gorako udalerrien arteko baketsuenetakoa da. Eta hori baieztatzen dute baita ere udaltzaingoko iturriek ere 23,3 delitu 1000 biztanleko. Horixe da Getxoko datua. Eta Bizkaiko batez bestekoa 51-koa da. Hori da realitatea. Eta horretara heltzeko ertzaintzak eta udaltzaingoak elkar hartuta lan egiten dute. Eta gai hau beste batzordetan aipatu dira, baina jakinezin nahi dizuet polizi iturrietara jo dugula berriro, eta esan digutela ez daukatela aipatu dituzuen gertakari horien berri. Ez dugu beste aldera behiratu nahi, bai, auzotar batek deituzun semeak esandakoaren arira kezkatuta, baina hori izan zen behin gertatutako gauza bat, ez dago horri buruzko salaketarik. Baina udaltzaingoak eta ertzaintzak egunero beak eta lana egiten dute udalerriko auzo guztietan, gune guztietan, eta lan horiek indartu ditu gazten arteko liskarra sortu daitezken inguruetan. Ez daukagu datu objektiburik egundaino, ziurtasun falta hori adierazten dutenik. Joan den hileko plenoan horrelako ipuin bat kontatu zigun, eta badirudik gaurre ere antzeko zerbait egiten ari dela. Getxon ez daukagu ziurtasun arazorik gure parketan, argi eta garbi adierazi nahi dut hori, ez daukagu segurtasun arazorik. Eta hemen mozio honetan hori daukagula esaten da. Getxon, nola ez bada, lehen esan duan bezala, udaltzaingoak bezala ertzaintzak etengabe lan egiten dute eta modu koordinatu batean gainera zerbitzu egokiena eskaintzeko Getxoko populazioari eta baita bisitara etortzen zaizkigun bestei ere. Eta hori dela eta koordinazio lan horri esker, ez dugu uste udaltzaingoari eskatu behar diogunik ertzaintzarekin koordinatzea, hemen mozioan esaten dan bezala. Zergatik, jada egiten dutelako hori. Bigarren proposamenari dagokionez, enaiz sartu ere egingo, ez dauka zentzurik, eta hirugarren proposamenari dagokionez, udal talde honek tinko eutsiko dio bere konpromisoari, alegia udalerri seguru bat lortzeari. Amaitzeko, azpimarratu nahi dut, udal talde honek eskatu nahi diola talde popularari ez dauden arazoa sortu ez ditzan. Ordezkari publikoa gara, eta beraz, erantzukizunez jokatu behar dugu, esamesetan sartu gabe, horrek ondorio batzuk izan ditzakelako. Eta zuhurtasunez
tratatzea eskatzen dugu, adibidez, sare sozialetatik heltzen den informazioa, ze horrek, esan bezala, ondorioak garbait ditzake. Kontra, aurka bozkatuko dugu nola ez. Miguel Ibabe. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko. Bilduk egin duena antzerki demologikoa iruditzen zait, populista, guki esango diot, errespetu guztiarekin, zuek ere, ordezkaritza badokazue Podemosena, baina baita independentena ere, eta esango nizueke kalera ateratzeko ikusteko zagertatzen den, guk ez dugu osmatu. Are gutxiago, ez dugu uste anekdota bat denez. Apirilaren 9an, arratsaldeko 8etan, nik deitu nion udaltzaingoari, eta nitzan deitzen nintzen bakarra, ez? 20 guraso inguru eginen deika, baina esan bezala deitu egin genion udaltzaingoari, 8:30 pasatxo hartu zuten telefonoa, 8:10 hasi ginenean, 100 gazte inguru, 100 ume inguru borrokan ziren eronek ikusi nuen, eta nik bezala beste guraso batzuk, eta ez da anekdota bat. Ez dut nik asmatu, ez dit inor kontatu, ez da ipuin bat, ez da relato bat, ez, errealitate da, nik neronek ikusi baitut, eta ez du sare sozialetan jarri, ez dut alarmarik sortu. Hona ekarri dut, pleno honetara, udalbatza honetara ekarri dugu, paper gainean jarrita zergatik, arazo hau konpondu nahi dugulako, benetako arazo bat dukagulako, zemen arrazena da esatea memoria txostenaren arabera oso onak gara, eta dana txostenetan jasota dago, eta argi dago EAJak hemen dana ondo egiten duela, baina egia da baitare hor kanpoan gauzak gertatzen dira arazoak hor daudela, egin ditzagun gauzak ondo, aitortu ezagun gauzak ez direla ondo egiten, ez da anekdota bat errealiteta bat baizik, eta jende askori eragiten dio. Gu esaten ari garena da, arazo bat egon badagoela, udalerriko parketan gertatu direla, eta horren berri ez da badukazue, kalera atera beharko duzuela, atera bulegoetatik eta galdetu, ze hori erreala da. Getxoko udaltzaingoak ezin du esan honen berri ez daukanik, esaten dizuet, igandean, aprilaren 9an, arratsaldeko 8:30 nirekin hitz egin baitzuten. Eta 8etan beste norbaitek deitu zien ere aurrean, beraz, udaltzaingoak ezin du esan ez daukala horren berrik, bestela gezurretan ariko bai litzateke. Argi esango dut, egia da, deitu zitzaien, udaltzainei deitu zitzaien. Bestalde, esan diate, gazte batzuk... Vamos a la Policía Municipal que se coordine con la Ertzaintza para que no haya este problema. 2. Hartu dituztela, horrelako arazotan parte hartu dutelako. Y que mejore la seguridad. Hemen egin behar dena da ziurtasuna hobetu. Segurtasuna hobetu eta horretarako talde politiko guztien akordioa behar dugu, adostasuna behar dugu ideologietatik arago. Eta mindu egiten hau, min hartzen dut, entzutean, eta ikustean batzuk alde egiten dutela, ez dakite behar ez diren beldurra sortzen ari garelako, edo beste batzuei entzutean hauek anekdotak direla, tira, ze polita, galdetu antzeuden gurasoei. Jende asko zegoen bertan, anekdota dala, uste baldin baduzu batera kalera eta ikusi. Eta gainera, udal taldetik esaten zaigu udalerri seguruena, zoragarriena, idealena dala. Ba ez, problema badago, arazo badago, eta erreala da. Ez dugu inolako alarmai sortu nahi, baina nahi duguna da arren dauzkagun arazoa konpontzea. Gurasoak kezkatuta daudelako, eta horiek berdin izan daitezke AJkoak, Podemosekoak, gukekoak, baino hemengoak direla, herritarrak direla, eta horien alde lan egin behar dugula. Eskerrik asko. Mi esker. Bueno, menos mal que al final, señor Ibabe. Azkenean, Ibabe jaunak pakean utzi nau, hasieran, badirudi independentea bakarri zirela herritarrak, orain Podemosekoak ere bai. Tira, ez dakit ulertu diazuen, hori behin gertatu da.
Beraz, anekdota bat da, badira zenbait gauza kalean gertatzen direna, kontrola ezina direna, guk kontrolatu ezin ditzakeguna, ni badakiz zer dagoen kalean. Orain dela gutxi nera bezen seme bat daukat, eta beste bat adin horren bueltan dago, badakiz zer den. Baina ez dakit zer den, ez baituzu emozioan horren berri maten, boxeoa, kale, borrokak, lagun, baina guante batzuk egin behar omen dituzte. Zertan ari ziren? Boxeon ari ziren, hori da, oain hola deitzen diote, gimnasioak daude herrian, eta kirol hori egiten dute, orduan, hortaz ari gara? Baina zergatik ari da hori tratatzen ari den moduan tratatzen, ez dakit nun bizi garen, ez dakit ze alarma sozial sortu nahi dugun edo sortzen ari garen. Egoera zehaz batetik ezin dugu horrelako irakurketa bat egin, hori da nik uste du. Eskerrik asko. Keltxe guren, mi esker. Arratsaldeon berriro. Miguel, repito. Berri esango dut. Datuak hor daude, gure udalerria segurua da. Gustatu, ala ez. Liskarra gertatzen direla, delitua gertatzen direla, bai, bestela, 0 direla esango genuke, baina lehen esan dizue, gure tasa zein da, 23koa. Ez gara esaten ari mundu zoragarri batean bizi garenik, baizik eta udalerri seguru batean bizi garela. Erkidego autonomoaren barruan 50.000 biztanletik gorako seguruena, 6 seguruen artean. Nola nahi ere guk segurtasunaren alde lan egiten jarraitu behar dugu. Nork ez du hori nahiko bada, deno bizi nahi dugu udalerri seguru batean. Baina gauzak ezin ditugu beren neurritik atera. Apirilaren 9ko datu horri dagokionez, galdetuko dut, nik orain arte jakin izan dudana, boxeoaren berririk ez dagoela, horrelako liskarrak eta borrokak egon direla, hoien berri ez dago. Berriz esango dut gainera, bai, pertsona batek telefonoz deitu zuela, hori ez dut mozorrotu, ez dut ezetzik esan. Baina berriz esango dut, gure udalerria leku segurua da, eta gure parkeak parke segurua dira. Zezuek mozioan adierazten duzuen bezala, badirude gure umea, gure neskatoak, mutilak, gazteak ezin direla parke batera joan, benetako arriskua dagoelako bertan, eta hori ez da horregatik errepikatuko dut lehen esan dudana. Erantzukizunez jokatzea eskatzen dizuet, etzazue arazori sortu ez dagoen lekuan. Eta etzazue alarmarik eragin. Poliziak bere lana egiten jarraituko du, ertzaintzarekin batera orain arte bezala, eta gehiago esango dizut. Esan dizut, poliziaren behaketa lana areagotu egin dela, zenbait parketan. Martxoaren 3tik gaur arte, 73 aldiz joan dira, edo egin dute behaketa lan hori, eta ez zainolako gatazkarik ikusi. Beste parke batean 74 egin dira, eta hor ere ez da liskarrik ikusi. Beraz, datu objektiboak horiek dira, hor daude. Eta datu horiek esaten digute, gure parkeak seguruak direla. Miguel Ibabe. Keltxe, de verdad. Harritu egiten hau. Guk arazo baten berri ekarri dugu ona, guk ikusi dugu, herritarrek ikusi dugu, independenteak, Podemosekoak, horiek guztiek ikusi dute. Eta paper gainean jarri dugu, edo idatzita ekarri dugu. Zergatik ekarri dugu? Existitzen egon badagoelako. Arazori gure artean dago. Eta benetan harritzen hauena edo kezkatzen hauena da, etzeatela gai gauzak aitortzeko, onartzeko, ezin duzue beti esan munduko udalerri seguruena gerala, arazoak dauzkagu, eta horregatik ez dugu alarmarik sortuko, oso gauza zentzuzko esaten ari gara.
mespretxu horrekin ezin dezakezu esan, bueno, bigarren portuan nahi sartu ere egingo, ezin duzu mespretxuz tratatu puntu hori, arazo erreala delako, jendeak eskatu dagoelako kalean. Nik ezagik zuek zertara zatozten hona, gu, Getxoztarren alde lan egitera etortzen gara. Eta arazo bat ikusten duguna ekarri egiten dugu, modu, erantzukizunez batetako modu batean arazorik gabe. Eta sare sozialetan ezer jarri gabe, ez da baiderako ekarri dugu ona, eta ekimenak aurrera emateko, baina orain zuek bola bat sortzen ari zarete, arazo baten inguruan, eta hau ez da behin gertatu den gauza bat, behin baino gehiagotan eta parke batean baino gehiagoan gertatu da. Guante batzu jarrita elkartzen ote diren gazteak, boxeo, gimnasioak bolan dauden ala ez, bueno, oso ondo iruditzen zait, baina nien naiz hortaz ari, nien naiz ari behin gertatu den zerbaitetaz, ez, arazoa hor dago, eta oso ondia egitea nahi baldin baduzue, egin, baino, bueno, ez zaitezte beti etorri esanez munduko seguruena gehala, errealitatea beste bat da. Eta ez dut esango udaltzaingoak ez duela lan on bat egiten, ez, baino ezin dugu esan dana ondo egiten dutenik ere, ze egun hartan behatzik laurden gutxiak pasata agertu baizan udaltzaingoa. Keltze, datuetara jotzen baldin baduzu, bueno, arazo bat hor dagoela, horixe esango dizugu beti Alderdi Popularretik, besterik ez. Keltze, guren? Por empezar por el final. Atzetik hasiko naiz, azkenetik hasiko naiz. Patrulla bik ez dute zertan batera aliatu, alegia, aliatu daiteke ertzantza eta ez udaltzaingoa. Ez dakit, zuri iruditu zaizu, zu deituzulako, ez dakit bestera batera egin behar. Baina berriz galdetuko dizut, zenbat gertaera salatu dira. Gurasoie guztiak hain kezkatuta baldin bat zeuden, ez da dei bakar bat ere jaso, udaltzaingoan, edo ez dago salaketari, behintzatu egin dira dauzkagun datuak. Nik eskatu egin ditut, eta eman egin dizkidate. Beraz, ez dago salaketarik, zuk salatu duzu? Zuk ere ez duzu salatu, ez da? Eta han egon ziren, ni salaketez ari naiz. Deitzen deu, esaten digute, juten gara, badago, ez dago, tira, ez dakit, Susanak esan duen bezala, bola, bai, handiagoa egiten dijoa. Gainera, mozio hau, bere testu inguruan, kokatzen baldin badugu, alegia, ze gertatuan aurreko lehendakaritza batzordetik ona, badirudi gai berdinaz edo antzekoaz ari garela eztabaidan, ezta? Ze gero beste gertara batzuk izan dira, eta hor, Alderdi Popularra atera da sare sozialetan eta hedabideetan. Zuen mozioaren hasieran daukagu boxeo hitz hori, eta hori ikusi dugu, guztiok ikusi dugu hedabideetan. Alegia, boxeo borroka bat egon omen zela, gure udalerrian hori ikusi dugu. Eta borroka hori, telebistan ikusi izan, sare sozialetan eta bar ikusi izan, baina hori ez da gure udalerrian gertatu, eta ez hemengo jendearekin. Hori poliziak esan dako zerbait da. Eta hori argi geratzea nahi dut. Kezkatuta zaudete, konforme zergatik ez duzue lehendakaritza batzordera eraman, hil honetan edo hurrengoan, aukera hori eduki bazenuten. Ez, mozio baten bitartez ekarri duzue gaurko plenara. Beraz, hor higatze politika bat egiten ari zarete. Ez dizue sinisten kontrako esaten baldin badezue. Azkenengo txanda, Miguel Ibabe. Gracias, señor alcalde. Geltze, hay un problema real, si lo quieres unir tú. Problema reala daukagu. Ez da anekdota hutsa, ez da bakarra, ez da behin bakarri gertatu, deiak egon dira, bueno, udaltzaingora deitu izan da, eta horren berri egon behar du udaltzaingoan. Bestalde, ondorioz, egin diren ekimenak ere jasota behar dute. Bueno, gu nahi duguna da, arazoni erantzun emateko lan egitea. Ez da paker bakarran gertatzen, gehiagotan ere bai, gazteen artean gertatzen da, ez dugu izenik jarri nahi, baina arazoa erreala da.
eta gurasoek parkeetan nozitu dute eta nozitzen ari dira. Beraz, alarma soziala nahi baldin baduzue, zue gobernu taldetik sortuko duzue, gu esaten ari garena da, hemen arazo bat dagoela eta arantzun bat eman behar diogula, irten bide bat. Esker, bosketara pasatuko gara, inork ez baldin badu itxaskatzen. Mozioaren alde, beraz, Alderdi Popularra, abstentzioak, Ciudadanos, kontra, jeltzaleak, sozialistak eta guk getxo, beraz, mozioa bertan bera geratzen da, eta hurrengora pasatzen gara. 73. puntuan guk, bai, aurrea. Arrazioa dago, bai. 73. puntuan guk eta EH Bildu taldeak elkarrekin. Bai. Bueno. 73. puntuan guk eta EH Bildu taldek elkarrekin batean aurkeztuako mozioa ongi etorri errefuxiatuak delakoak antolatutako ekitaldien alde egitea. Zakit, bai, Nerea Jarrubian. Arrastion barriro ere. 1937an fascismoak Gernika bombardeatu zuen, ankerkeriaz modu basatian. Picasso Gernika margotu zuenetik, herri bizkaitarra bakearen ikur bilakatu da mundu osoan. 2017an, 80 urte geroago, beharrezkoa da gertakariaren memoriari bizirik eustea. Eta aski da, esatea milioika lagunen iesalia eragiten ari diren beste Gernika anker hoien aurrean. Europako mugetan gertatzen ari dena, historiako beste sarraski handi bada. Ezin gara besoak gurutzatuta geratu, ez hori ze. Ongietorri errefusiatuak plataforman laguntza humanitarioa harago joan nahi dugu. Ziur baino ziurrago baikaude salaketa politikoa dela pertsona guztiontzako justizia eta duintasuna erdiesteko ezinbesteko aldaketaren motorra. Ezin dugu onartu mugak atzilotzeko, gizatasuna kentzeko eta heriotza eragiteko eremu bihurtzea milioika lagunentzat. Hori dela eta, ekitaldi bat antolatzen ari gara. Gernikan 2017ko apirilaren 29an eta 30an. Bertan, Euskal Herriko, Espainiako, Estatuko eta beste herrialde batzuetako milaka lagun bilduko gara. Egoera honi dagokionez, gure sumindura eta gaitzespena adierazteko. Gure gobernuen pasibotasunaren kontrako jarrera agertzeko. Bai eta aukerak planteatzeko eta eraikitzeko ere. Gernikako bombardaketaren 80. urteume muga honetan, mobilizazio jendetzurako deia egiten dizuegu. Gerrarik ez, oihukatzeko eta migratzaile eta errefusiatuei ongietorriak direla ezateko, hauxe da gure proposamena. Apirilaren 29an, larun batean, errefusiatuei babes agertzeko martzak egongo dira, Euskal Herriko hainbat tokitatik abiatuta. Zutabetan, iritziko dira Gernikara, non ekitaldi unkigarria egingo dugun atzoko eta gaurko Gernika hoien oroimenez. Aurre ikusita dago giza eskubideen eta bakearen arloko mundu mailako zenbait erreferente etortzea. Apirilaren 30an igandean gaien araberako tailerrak eta esperientze mailak antolatuko dira. Babes eta asilo eskubidea, antimilitarismoa, feminismoa, fascismorik eta arrazismorik ez. Antikapitalismoa, harrera esperientzia, hegoaldeko muga, desobedientzia. Guztiak ere esperientzia, konpromiso eta borroka sozial ugariak ikusgai jartzeko sedez. Hala nola gerturatzen diren mugimendu eta kolektiboen artean zareak eraikitzen jarraitzeko. Horrez gain, jarduera ludiko eta kulturalak izango dira topaketa osoan. Amaiera ekitaldian erantzun eraginkor eta berehalakoak eskatuko ditugu munduan 65 milioi lagun baino gehiago jasaten ari diren egoera hau konpontzeko. Horregatik guztiagatik, Getzoko udaleko osoko bilkurari eskatzen zait. Lehenengoa, antolaturiko ekintza guztiak babesten ditu, eta osoko bilkura honek bere egiten du pertsona guztiontzako justizia eta duintasuna aldarrikapena. Bigarrena, Getzoko udalak sentsibilizazio kanpainen bidez giza bazterkeri egoerak salatzen jarraitzeko konpromisoa hartzen du. Era berean, Gernikan apirilaren 29 eta 30ean antolaturiko ekimenetan parte hartzea babestu egiten du. Ildo horretatik, ekimen hauek udal komunikabideetan iragarriko ditu herritarrei parte hartzeko deia luzatuz.
Esker, beste norbaitek. Koldo Iturbe. Guke zeharkako zuzenketa bat aurkeztu nahi diogu mozio honi. Apirilaren 7an, Euskal Erakundeek berretxe zuten lehendakariaren adierazpen instituzionala errefuxiatuen krisi humanitariaren aurrean. Orduan, banatu egingo ditut. Badirudi itzultzaiek ez daukatela testua, badukate hori? Beraz, horrela dio, horrela dio zuzenketa, Getxoko Udalak, beratzikipena adierazten dio, apirilaren 7an Euskal Erakundeek berretxe zuten lehendakariaren adierazpen instituzionala errefuxiatuen krisi humanitarioaren aurrean dokumentuari. Eranskinean dago adierazpen bera, eno ere kurtzen adierazpena osorik, baina bai konkretuki bertan aipatzen diran neurri zehatzak edo ez delako gelditzen bakarrik adierazpen instituzional utz batetan, baizik eta bertan jaso egiten dira neurri konkretuak. Beraz, horien artean esaten da aldaketa bat eskatzen dugula, erreakzio bat eskatzen dugu, Europar Batasunaren eta estatuetako gobernuek errefuxiatuen krisiari emandako erantzuna modu kuantitatiboan eta kualitatiboan aldatuko duena. Krisi hau konpontzeko ezinbestekoa da alde askotako lankidetza aktiboa. Norberakerian oinarritutako interesen aurretik, guztien ongian oinarritutako alkartasuna lehenetzi behar dugu. Konponbideak eta alternatibak bateratu behar ditugu eta ez erreparoak eta eziak. Proposamen bi aurkezten ditu lehendakariak. Batetik, errefortzu sistema osagarria sortzea proposatzen dugu errefuxiatuen harrerako, Eusko Jaurlaritzak, Udalak, Foru Aldundiak eta Espainiako Gobernuko entitate sozialen artean egitaratutako lankidetzaren bide sortuko litzateke. Bestetik, biza humanitarioen bidea bultzatzea, erakunde eta entitate sozial ezberdinekin, ados jarrita eta koordinatuta. Eta konpromiso bat eskatzen da. Euskal Autonomia Erkidegoko erakundeek eta sozietate zibileko entitateek euren konpromiso eta prestatasuna erakutsi dute errefuxiatuen harreran modu aktiboan laguntzeko eta beharrezkoak diren bitartekoak eta baliabideak eskura jartzeko, bakoitzak bere eskumenan eta halen barruan. Zeharkako zuzenketa mahai gainean jarri da eta, kasu honetan Bildu eta guk Getxori dagozkie erantzutea bai. Bai, bakarri galdera bat. Zer da, ordezkatzailea planteatzen ari zarena edo da osagarria? Ez, ordezkatzailea. Osoko zuzenketa bat izango itzatik, bai. Bale, aurretik ere bagenekien honen berri bageneukan eta, ez ditu jasotzen nolabait guk hemen jaso nahi ditugun konpromiso zehatzak, Getzoko udalerriari dagozkionak, edo kasunetan Getzoko udalbatzari dagozkionak, beraz ez ditugu naiz eta eskertzen dugune egindako ahalegin hori, ez dugu hartuko. Eskerrik asko. Eskerrik asko zure, beraz mozioa aurkeztuen bezala geratzen da eta jarraitzen dugu edo hasten dugu eztabaidarekin nahi baldin baduzue, beraz norbaitek hitza eskatu nahi baldin badu, hoxea momentua. Bai, Teresa Eskalante, zure hitza. Mi esker. Arratsaldeon. Bien, nosotros gu adierazi nahi dugu munduan dauden egoeren aurka gaudela. Izan ere, bertako herritar asko joan behar dira euren herrialdetatik. Izan ere, munduan 60 milioi inguru, pertsona inguru daude euren sorterritik kanpo. Gure elkartasuna erakutsi nahi diogu Siriako
herritarrei, Afganistaneko herritarrei, eta baita gozea eta beste egoera batzuk jasatzen dituztenei ere. Oraingo gatazketatik datozen pertsonak heltzen dira gurera eta iraganean ere beste pertsona batzuk heldu zaizkigu. Horretarako erakunden arteko liderazgoa behar da, hirugarren sektorearekin elkarlanean aritzen dena, solidaritatea eta elkarbizitza bilatzen duena. Gaurko mozioak lotuta daude aldarrikaperarekin. Hala ere, erakundeak ezin gara pankartan geratu, izan ere, konpromisoak hartu behar ditugu gure gain. Eta sozialistak gobernatzen dugun lekuetan konpromiso horiek betetzen ditugu. Udal sozialistetan errefusiatuak hartzen ditugu, laguntza ematen dugu gatazkaren jatorrian, eta errefusiatuei arreta osoa emateko programa bat abiarazi dugu, eta horretaz baliatu dira 100 pertsona inguru. Izan ere, errealitatea da Bizkaia prest dagoela gerratik, gozetik eta beldurretik ihes egiten duten pertsonak hartzeko. Beraz, alde bozkatuko dugu. Paula Miba. Bai, eskerrik asko. Aparte... Nereak azaldu du. Baina esan nahi dut, ezin dugula gobernu taldearen proposamena onartu, horregatik hain zuzen ere, gu guztiz ados gaude, aitorpen horretan adierazten denarekin, eta bozeramaileen batzorde batean aztertu ahalko genuke, erakunde aitorpen bat egiteko, baina argi dago proposamen zehatz hau lotuta dagoela ongi etorri errefusiatuak ekimenarekin. Guretzat beste proposamen hori oso orokorra da, eta gu hurrengo asteburuan egongo diren ekintzaz ari gara. Jardunaldi hauek prestatzen egon dira denbora luzez, eta horregatik babestu nahi ditugu testu honekin. Eskerrik asko. Zuri, Koldo Iturbe. Bai, plataformak egin dezaken aldarrikapena eta kontzientzia soziala sortze horretan Euskal Erakundeekin bat dator. Hori argi utzi dugu danok. Horregatik jada apilaren 7an erakunde arteko ekitaldi bat antolatu zen, lehendakariaren ekimenez. Bertan Euskal Erakundeek euren konpromisoa adierazi zuten ez bakarrik izatea ohartarazteko, behar honen garrantziaz baita neurri eraginkorrak hartzeko, bai etorrera ahalbideratzeko, bai baliabideak eskaintzeko baita ere. Euskal Erakundeen konpromisoa argia da. Ogartu besterik ez, ekimen horretan partatu zutela errefusiatuei harrera egiten eta laguntzen diharduten erakunde sozialen eta ONG-ak baita ere. Eta horrela erakutsiko dugu erakundeok. Plataformak adierazitakoaren gandik haratago joan garelako, gogoratu behar da, eudelek bere kabuz eskatu diela udelei izan ditzazketen pisuen kopuruak erronka horien entzuteko, intendentzia beraz prestatzen ari gara, eta datu horien arabera, lehendakariak Madrileri adierazi dio zer nolako eskaintza daukan Euskadik behar horri erantzuteko. Quería subrayar sobre todo las propuestas que se hacen en esa declaración institucional, que no es solamente una declaración institucional sin más, sino... Bakarrik erakunde aitorpen bat. Izan ere, bi proposamen daude, bi proposamen zehatz. Bat, sistemaren funtzionamenduari dagokionez, Eusko Jaurlaritzak egindako proposamen bat, estatuko gobernuari, Eusko Jaurlaritzak estatuko gobernuari aurkeztu dio proposamen bat, eta horrela Eusko Jaurlaritzak estatuko gobernuarekin adostu du zenbat pertsona hartuko diren Euskadiko autonomia erkidegoan. Horrela, mekanismo bat sortzen da udalekin, foru aldundiekin eta Eusko Jaurlaritzarekin pertsona horiek hartzeko prozesuak abiarazteko eta asiloa eskatzen duten pertsonak integratzeko. Esperientzia pilotu bat egin da Euskadin ihesbide humanitarioak abiarazteko eta San Egidioko eredu bat aplikatuko da. Bizadoko mekanismo bat ezarriko da asiloa eskatzen duten pertsonentzat. Eta hori zen azpimarratu nahi nuena. Beste norbaitek? Nerea Ijarrubia. Gogoratzea, ongitorri errefusiatuak plataformak aurkeztutako mozioa dela.
Eta, bueno, daukagu inoiz baino gertuago edo behintzat memorian inoiz baino gertuago ere gure herrian, Euskal Herrian gertatu zena. Izan ere, atzo apirilaren 26an nazien kondor legioak eta italiar fascisten hegazkinek Gernika eta Euskal Herriko beste herri batzuk bombardeatu zituzten. Deitutako Rugen operazioak ehunaka hildako eragin zituen eta milaka erbesteratze eragin zituen. Eta gerrak beti bezala exiliora, exodora, dezerrira kondenatu zituen, ume, emakume, gizon eta nagusi ugari ere. Gure herritik itsasontziak umez beteta atera ziren Bretainia Handia, Errusia, Belgika eta Frantziara ere bai. Horri esker, Europako herrialdeek erakutsitako eskuzabaltasunari esker, horietako asko bizirik itzuli ziren sorterrira eta urte batzu geroago sorterrira. Batzuk ere hartu zituen herrian betiko geratzea erabaki zuten eta Hego Amerika ere horren adierazgarria da. Badirudi, atzoa ahaztu nahi dugula. Atzo gure herrian gertatutakoa ahazteko, ahaleginetan ari garela. Izanera, gerra batek eragindako ondorio zuzenak hazten ditugu. Hazten ditugu Europako batasunak izten dituenean, erabakitzen duenean iztea mugak. Siriako gerraren errefusiatua gurera etor daitezen adibidez. Baina ezin dugu ahaztu, ezin da ahaztu orain dela 80 urte, gaur egun euren sorterritik ihes egin zutenak, eta gaur egun ere ihes egiten dutela beraien bizitza arriskuan dagoelako. Eta ez izan zalantzarik euren helburu nagusia euren herrira itzultzea dela. Ez datoz gure inguruez gozatzera, ez datoz nahi dutelako. Ona datoz behartuta daudelako, ez daukatelako beste aukerarik. Horrelako egoeran hemen gaudenok egongo bagina, ez daukat inolako zalantzarik ere gauza bera egingo genukela. Bizirautearen zenak bultzatuta agian, baina berdin egingo genuke. Eta bai, joango ginateke beste kultura eta ohitura batzu dituzten herrialdetara. Ez genukelako beste aukerarik izango. Eta egoera hori bizitzen momentu honetan munduko beste herrialde batzutan biziari diren pertsonei zer eskaintzen diete gure agintariek. Zer eskaintzen diete giza eskubideez bezalako hitzez ahoa betetzen duten indibiduek. Eskaintzen dieten hauxe da. Errefusiatuak kanporatzeko Europar Batasuneko eta Turkiaren arteko hitzarmena eskaintzen diete. Errefusiatuak legez kanpo migratzaile izendatzen dituzte, hori ere eskaintzen diete. Eta noski ere eskaintzen diete oinarrizko giza eskubideak urratzea. Lotsagarria da, Estatu Espainiarrak besteak beste hartu dituen errefusiatu kopurua. Izan ere, hartzea zegozkion zifratik oso urrun jarraitzen du. Defizitarioa da, momentu honetan, 6% ere ez da ailegatzen, hartu dituen errefusiatu kopurua. Bagaude panorama, deshumanizazio panorama, mundu mailako deshumanizazio itzel baten aurrean, instituzioek giza eskubideez, elkartasunez eta bestelakoez hitz egiteaz gain, ezinbestekoa da konpromiso zehatzak hartzea. Izan ere horrela jarrai genezake giza eskubideen inguruan hitz egiten, baina berdin dio, gero ez baditugu benetako ekintzak aurrera ateratzen. Alde batetik, erabaki lazgarri horiek hartzen dituzten erakundeak presionatzeko eta gure desadostasuna adieraztekoa ezinbestekoa da instituzio ezberdinetatik, erakunde ezberdinetatik egin behar ditugun adierazpen zein konpromiso zehatzak. Eta bestetik, ere ezinbestekoa da errefusiatuen alde ari diren jendarte eragile zein mugimenduei gure atxikimendu osoa ere adieraztea. Izan ere, badakigu zoritzarrez, ukazio giza eskubide urraketa horren guztien atzetik, interes beliko, ekonomiko eta politikoak daudela. Beti bezala mundu madarikatu honetan nagusitzen diren betiko interesak. Dolarra erdigunean jartzen duten politika dago. Eta horri aurre egiteko, hilaren 29 eta 30 Gernikan, Euskaldun ontzat hain berezia eta simboloa den herrian errefusiatuen aldeko ekimen zabal eta indartsua egin gura dute ongi etorri errefusiatuak plataformako kideek. Eta horren aurrean ere ezinbestekotzat jotzen dugu udalbatza honen atxikimendua, udalbatza honen babesa. Salatu behar dugu gure izenean, Europar Batasuna eta hainbat gobernu egiten ari direna. Urratzen ari diren giza eskubide pilo bat. Horiek ere ozen salatu behar ditugu. Egiten ari direna,
zoritzarrez gure izenean egiten ari direlako. Eta hori ezestatzea eta esatea gure izenean, edo batzuen behintzat izenean ez direla ari, ezinbestekoa da ere, esatea. Argi eta ozen esan behar dugu, gu bai, gu ari garela, edo behintzat egoera horren aurka bagaudela. Horregaitik esan behar dugu ere hemendik ongietorri errefusiatuak. Justu, 5 minutu, justu. No. Beste norbaitek? Bai, eskatu duzu hitza. Bai, Santiago Zain. Nosotros decir... Guk azpimarratu nahi dugu berriz ere, osoko bilkura honetan izan dugun jarrera errefusiatuen gaiari dagokionez. Guk beti defendatu izan dugu Espainiak dituen konpromisoak bete behar dituela Europarekiko. Izan ere, errefusiatuen egoera salatu genuen eta esan nahi dugu. Ez gaudela testuaren idazketarekin ados, beraz ez dugula alde bozkatuko. Ez da aurka ere. Hortaz, abstenituko gara eta hori izango da gure jarrera. ¿Alguien más desea intervenir? Etara pasatuko ginateke, mozioaren alde, Bildu, guk getxo, Alderdi Sozialista, abstentzioak, Jeltzaleak eta Ciudadanos kontra, Alderdi Popularra, kontutan harturik eazki jauna, Alderdi Popularraren udaltalde politikoan irokide daudela oraintxe bertan. Beraz, honetxita geratzen da mozioa eta hurrengora pasatzen gara. Hurrengo bi mozio, hain zuzen ere erretiratuak izan dira, hasieran azaldu dugun moduan, eta orduan azkenengora pasatuko ginateke, hain zuzen ere, 77. Parkatu, bai. 74. puntuan arrazoia dekozue guk eta Bildu daltaldeak elkarrekin batean aurkezako mozioa espedientea egindako suhiltzaileari buruz. Bai, Paula Mieba. Bai, eskerrik asko. Bueno, gracias a un gran gesto de un bombero, hemos sabido que desde el puerto de Bilbao... Keinu handi bati esker jakin dugu Bilboko portutik armak tonaka bidaltzen direla Saudi Arabiara. Deigarria da, kontzientzia eragozpeneko eskubidea izatea Bilboko portutik armak ontziratzea eta garraiatzea agerian utzi duena. Badakigu gainera, Bilboko portua bere administrazio kontseiluan erakunde publikoek osatzen dutela. Besteak beste, Eusko Jaurlaritzak, Bizkaiko Foru Aldundiak, Bilboko udalak, Estatuko administrazio orokorrak, eta bar. Egoera horrek bi arazo larri erakusten ditu. Lehenengoa, eta zalantzarik gabe larriena, Euskal erakundeek Saudi Arabiarentzako armak ontziratzea eta garraiatzea onartu dutela eta onartzen dutela. Europar Legebiltzarraren 2016/25 ebazpena gora behera eta nazioarteko erakundeen txostenak gora behera. Horiek adierazten dute, esportaziook 2008/944/PESK jarrera komuna urratzen dutela, armen esportazioa kontrolatzeari buruzkoa. Jarrera horretan, berariaz baztertzen da estatukideek esportazio lizentziak ematea, baldin eta ageriko arriskua badago, esportatu gura diren teknologia eta ekipamendu militarrek nazioarteko zuzenbide humanitarioa larriki urratzeko eta eskualde batean bakea, segurtasuna, egonkortasuna ahultzeko. Eta bigarrenik, gure erakunde publikoen inmoraltasuna edo kontzientzia falta ez dela bakarrik permisibitatean islatzen. Aratago doa, izan ere, suhiltzaile baten kontzientzia mendean hartu nahi da, disiplina, prozedura bat eginez, funtzioak 2 eta 4 urte bitartean kendu aldizkiona, eta zerbitzutik aztertu ere egin dezakeena. Hala, suhiltzailea kontzientzia eragozpenerako eskubidea erabiliz, arreta deitu du Bilboko portutik Saudi Arabiara egiten den armen esportaziora. Baina gainera, Bilboko portua osatzen duten erakundeen etika eta kontzientzia eza agerian utzi du. Izan ere, ezin dezakegu ulertu nola den posible nazioarteko dei ugariei muzin eginez, nazioarteko zuzenbide humanitarioaren urraketa larriak egiten dituen herrialde bati armak eramatea baimentzea. Suhiltzaile honek bere kontzientzia eragozpenaren bidez erakutsi diguna da, aurpegi eman behar dela, arriskuak hartu, eskutuan dagoena argitara atera, gizarte gisa ditugun balioak zalantzatan jarri, gure begira den erdigunea eskutuan dagoenaren eta lotsagarria denaren gainean jarri. Finean, gure erakunde publikoen gandik espero beharko genukeena, zoritzarrez ala jokatzen ez duten arren. Eta hori egiterakoan, arrisku handia hartu du beretzat eta bere familiarentzat. 2 eta 4 urte bitartean lana utzi behar izatea eta are gehiago funtzionario izara galtzea. Azaldutako guztiagatik, hau ekartzen dugu Getxoko udalaren udalbatzari.
Getxoko udalak elkartasuna erakusten dio Ina Roblesi, haren jarrera zilegi eta eredugarria delako. Gainera, portuko agintaritzan eta zerbitzu sekundarioetan lan egiten duten pertsonen kontzientzia eskubidea aitortzeko eskatu behar da. Eskubide hori, kasu honetan bezala, Europako ebazpenetan eta nazioartean ospea duten erakundeen txostenetan oinarritzen bada. 2. Getxoko udalak Bizkaiko Foru Aldundiari eskatzen dio Ina Roblesi hasi zaion disiplina espedientea berehala artxibatzeko eta largesteko. 3. Getxoko udalak Bilboko portuan gertatu dena salatu du. Europako legebiltzarrak ezarritako aginduak ez betetzea delako. Bizkaiko Foru Aldundiari, Eusko Jaurlaritzari eta Estatuko Administrazio Orokorrari Bilboko Portuko Administrazio Kontseiluko kide diren aldetik ondokoa eskatzen die. 2008-954 PESK jarrera komuna eta Europako legebiltzarraren 2016/2015 ebazpena betetzen dela ziurtatzea eta berehala eten daitezela armen ontzilatzea eta garraioa Euskal Portuetatik Saudi Arabiara. Tienes Escalante. Mi esker. Nosotros conocemos la existencia de un expediente disciplinario. Guk badakigu disiplina expediente bat hasi duela Bizkaiko Foru Aldundiak. Argi utzi nahi dugu ez garela sartu nahi organismo horren instrukzioan. Izan ere, horren helburua da gertatutakoa aztertzea, horrien inguruko valorazioa egitea eta egon daitezkeen erantzukizunak ezartzea. Beraz, segurtasun juridiko minimo bat izan nahi dugu. Hala ere, uste dugu gertakari hori aitortu behar dela eta mirestu behar dela. Izan ere, guk miresten dugu. Batez ere, oraingo egoera ikusita, izan ere, ustelkeria nagusi da eta balioak etengabe galtzen dira. Ez gara kontua aztertzen hasi nahi, izan ere, organo instruktoreari dagokio, baina ez dugu alde batera utzi nahi, ezela bakarrik arau moral bat izan arau edo agindu hori ez betetzea eragin zuena, izan ere, nazioarteko konpromiso horiek hartu ditu bere gain Espainiako estatuak, eta horiek aipatzen dira mozioan. Beraz, mozioaren alde bozkatuko dugu, eta espero dugu inplikatutako organismoek hori zaintzea berriz ere horrelako egoerarik ez emateko. Beste norbaitek. Nerea Ijarrubia. Bueno, basatea ez, gure jarrera argi geratzen da mozio aurkezten dugunetik, baina hemen zer badaukagu esateko, ez? Eta oso relazionatuta dago ere, azken finean errefusiatuak eragiten dituen egoerarekin, gerra egoerarekin hain zuzen ere, dana dago lotuta. Izan ere askotan errefusiatuekin atzikimenduak egiten ditugu, edo behintzat erakunde batzuek edo batzuek egiten ditugu horrelako atzikimenduak, nahiz eta beste batzuk argi eta garbi erakusten duten euren jarrera zein dan. Eta askotan ere Europari eskatzen diogu, ez? Errefusiatu gehiago hartu ditzala, bakea aipatzen dugu, eta gora aipatzen dugu non nahi bakearen beharra ezinbestekoa dela mundu honetan. Gainera, askotan ez dugu gerrarik nahi, Trumpen gerrazaletasunak benetan kezkatzen gaitu, bortizkeria salatzen dugu, violentziak ez duela zer konpontzen esaten dugu, eta telebistak aurpegiratzen dizkigun sufrimenduz beteriko irudiekin sumintzen gara benetan. Baina zertarako balio du horrek benetako erabakiak hartu behar ditugunean. Benetako erabakiak hori baldintza dezaken benetako erabakia hartu dezakegunean. Gaur egun, Estatu Islamikoa, ISIS delakoa bihurtu zaigu deabru berria, denok gaitzesten ditu euren atentatuak, erasoak, eredu zapaltzailea salatzen dugu, baina nork babesten du Estatu Islamikoa, ez oso eskutuan gainera. Batetik, jakin badakigu Turkia, kurduen kontra edo zer gauza ontzat ematen dutelako, eta zalantzari gabe euren babesle nagusia, Arabia Saudi. Gurean ditugu armak, egiten dituzten enpresak eta lanpostuen aitzakiarekin beste leku batera begiratzen dugu, are gehiago batzutan euren lana ere saritzen dugu. Gure portuetatik mundu zabalean edatzen dugu heriotza, arma eta lehergailuen trafikoa bertatik pasatzen da. Eta ez dugu jakin edo ez dugu jakin nahi askotan. Negozioa lehenesten dute batzuek, armak eta lehergailuak ekoiztu eta ondoren nori zaldu berdin du, ez? Azkenean kapitalaren izenean dena egiteko prest gaude. Kasu honetan diktadura erlijioso matxista eta hiltzailea zen eroslea, hori bai, Espainiako erregearen lagunak dira. Baina hori ere berdin omen zaie batzuei. Bilboko portutik aterako ziren lehergailu eta arma horiek nora joango ziren? Siriara? ISISen eskuetara?
Yemen bonbardatzera. Ez dakigu, alabai, edo agian ez dugu jakin nahi, hobe bizi gara horrela, ezta? Kontra esan gitziago sortzen zaizkigu. Erosoagoa da beste leku batera begiratzea. Ez dago zalantzarik, erosoagoa da horrelako egoera bortitz eta desatzeginei aurre ez egitea. Baina oraingoan, zorionez, getzostar batek ezetz esan du. Gure miseriak agerian utzi ditu. Eta udal guztien hitzak paper guztia bihurtu dira. Ina Roblesen jokabidea aztertzeko eta balizko zigorra esartzeko argudio administratiboak erabiltzen dira, ustez ideologiarik gabekoak, baina azken finean denak oinarrian ideologia bat dauka. Ina Roblesek ezetz esan zion heriotzari, eta guri geratzen zaigun bakarra, edo geratzen zaigun aukera bakarra bada gure babesa eskaintzea. Egin dezakegun gutxiengoa da hori. Gure aldarrikapenak edo gure kezka hoiek, aurretik ere aipatu ditudan kezka hoiek, hitzetatik ekintzetara eraman ditzagun. Soilik horrela lortuko dugu poliki bada ere mundu hau edo egoera bidegabe ezberdinak aldatzea. Mi esker, beste norbaitek. Hola, Miba. Añadir a lo ya dicho. Gehitu nahiko nuke, ez dakit zalantzarik dagoen, baina esan nahi dut, oso hurbil gaudela Bilboko portutik, eta gainera, udal hau administrazio kontseilu horretan egon zela. Gainera, kontzientziaren inguruko zalantzarik egotekotan, esan behar da, funtsezko giza eskubide bat dela, Espainiako Konstituzioan jasota dagoela, eta funtsezko eskubide bat dela. Horrek esan nahi du, noski, langileak hori bete behar duela. Horrek, kontzientziako arazo bati aurre egin dio. Izan ere, Arabia Saudiko sama kontrolatzeko erreten bezala lan egiten zegoen. Hala ere, Aldundiak zerbitzu hori eman zuen. Oso erraza zen langile hori ordeztea eta egiten ari zirena egitea. Horrek erakusten du administrazioak esfortzu txikia egin behar izan zuela zerbitzua emateko. Penagarria da, justifikagarria den eskubide hori ez betearazteko, eta gainera esan dudan bezala konstituzioan jasota dago. Eskerrik asko. Informatibo. Gauza bat esan nahi dut, ez dakit esan duzun, Getxoko udala bertan egon zen, kide izan zen, administrazio kontseiluan, baina esan nahi dut, ez dela administrazio kontseiluko kidea, gaizki ulertu dut. Mozioaren alde, guk eta EH Bildu eta Alderdi Sozialista, mozioaren kontra, jeltzaleak eta popularrak abstentzioak Ciudadanos. Beraz, Koldo Iturbe, jeltzaleen boto azaltzeko txanda dekozu. Bai, bueno, guk uste dugu gai hau espediente disiplinario bat dala, barnekoa, erakunde foralari dagokiona, gai eta modu esklusiboan, eta gainera Bizkaiko Batzar Nagusiak Foru Aldundia fiskalitzatzen dute, eta horregatik haiek badaukate eta eskatu egin dute zail horretako buruaren agerraldia, aurkituta dagoena baita be. Horregatik esparrua hangoa dalakoan, eta han esleitu eta zuituko dalako espediente hau, horregatik kontrako boska egun dugu. Eskerrik asko. Beraz, bertan bera geratzen da mozioa, eta orain bai, oker ez baldin menago, beste bi puntuak erretiratuak izan dira, eta 77 pasatuko gineteke zuzenean, Ciudadanos taldeak aurkeztutako mozioa Getxoko udalerrian dantza soinuari eragitea. Santiago Sainz, zurea gaitza. Moción para la implantación de bailables en el municipio de Getxo. Exposición de motivos. Recientemente, y como es sabido por todos y todas, por los miembros que conforman esta corporación,
Duela gutxi, udalbatzako kide guztio dakigunez, Getxo lagunkoia ekimenean sartu da. Ekimen horrek besteak beste hiri lagunkoiago eta deitsuagoa sortu nahi ditu, batez ere proiektu honetako udalerrietan bizi diren adineko pertsonentzat. Zinez, uste dugu, Getxo ekimen horretako partaide izatea mesedegarri dela zalantzarik gabe. Ekimen horrek eskatzen dituen lanetatik, adineko pertsonen eskaera jakiteak eskatzen dituen aleginak nabarmendu nahiko genituzke. Eta horixe da, hain zuzen ere, markatu? Eta horixe da, hain zuzen ere, Getxoko Ciudadanos udal taldeak mozio honetan azalduko duena. Adineko pertsonek aspalditi daukaten eskaera bat, orain arte bete ez dena, bete dadila, hau da, Getxo udalerrian dantzaliak egitea. Are gehiago, Getxoko Ciudadanos udal taldean uste dugu aldarrikapen honi herritarren gainerako ideologizunei bezalaxe aspaldi kasu egin behar izan zitzaiola. Izan ere jarduera berazgarria da, adineko pertsonei divertitzen, gizarteratzen, lagun berriak egiten eta finean kolektibo hau eta udalerria bera aktibo mantentzen laguntzen diena. Gure inguruko hainbat udalerrik eskaintzen dute aisialdi mota hau. Besteak beste, Portugalete, Erandio, Bilbo eta Barakaldok. Guztietan ere, aparteko harrera izaten du. Eta ez dugu inola ere, zalantzan jartzen, Getxon ere harrera bikaina izango litzatekeela. Zehazki, gure udal taldean azterlan batzuk egitea proposatzen dugu, adineko pertsonen elkartekin lankidetzan, dantzaliak egiteko lekurik egokienak aurkitzeko. Ekitaldi hauek behar dituzten baldintzak betez eta bizilagunei ahalik eta inpaktu eta eragozpen gutxien sortuz. Azterlan hauek egindakoan, Getxoko udalak dantzaldiak ezarriko ditu lekurik egokienetan baldintza onenak eskainiz. Horregatik, ondoko adierazten diogu udalbatza honi, erabaki proposamena. Lehenengoa, azterlan bat egitea, udalerriko adineko pertsonen elkartekin lankidetzan, dantzaldiak antolatzeko lekurik egokienak aurkitzeko asmoz. Adineko pertsonen behar izana kontuan izanik, bizilagunei ahalik eta eragozpen gutxien sortzeko moduan. Eta bigarrena, azterlan hori egindakoan eta kokaleku egokiak aurkitutakoan, dantzaldiak aldian behin egitea. Zuri. Kolde Iturbe. Ibon Rodríguez. Bai, zeharkako badaukagu orkesteko. Irakurriko dut. Zurea da hitza bai. Bueno, gehitzeko zeharkakoa litzateke, eta beste puntua gehituko genuke horrela izango zenuena. Hirugarrena, azterlan honekin batera, bere garaian San Nikolas plazan zegoen kioskoa berreskuratzea eta San Nikolas plazan bertan dantzaldiak egiteko eremua, kioskoa eta guzti, ahalbideratzea eskatzen dugu. Ciudadanoseri dagokio esatea bai ala hitz, zeharkako proposamen horri. Valoramos positivamente la... Bai, ondo hartzen dugu, zeharkako hori, zeharkako proposamen hori, baina nik uste dute zuen gaiak beste mozio baterako ematen duela, edo hirigintza batzorde batera emateko modukoa dela. Aceptarla sintiéndolo mucho, eskerrik asko. Beraz ez dugu onartuko. Edo jarraitzen du, Koldo Iturbe. Muy buena la intenta de jugada. Bai, jokaldi ona. Bueno, lehengo guneko kulturetzeko batzordean emandakoak emanda, guk ere zeharkako bat daukagu zuei aurkezteko. Lehengo moduan ez dakit itzultzaileak hau daukaten, hau badaukate. Ez du inork ez esaten. Itzultzailea badaukate, bai. Badaukate bai.
horrela esaten du osoko zuzenketak, lehenengo bultzatu, sustatu eta babesten jarraitzea Getxo udalerriko 3. adineko elkarteek eta udalak antolatzen dituzten dantzaldiak. Eta bigarrena, udalerriko azpiegitura berriak, Romo Kulturetxea eta Getxo Antzokia besteak beste, ekimen hauen eskueran jartzea, berauek martxan jarri orduko. Eskerrik asko. Berriz ere, Ciudadanoseri dagokio onartzea ala ez, zeharkako proposamen hau. La verdad que debemos de reconocer que respeta... Onartu beharra daukagun nahiko errespetatzen dituela gure puntuak eta onartu ingo dugu. Beraz, Susana Andoi eztabaidan sartzen gara. Pues sí que está movido este chicharrillo, ¿eh? Mugitu dago kontua, hemen transakzio asko egonda, zarkako asko egonda. Guk hasiera batean askotan hitz egin dugu adinekoekin, baina orain arte ez ziguten horrelako nahirik adierazi, ez, dantzaldiak antolatzeko. Baina hemen, badirudi, hemen denek ikusten dutela, dantzak eta kalean antolatzen direla, hemen iristen diren eskaintzak, lokal itxietakoak dira, pixkate, ez dakit, badirudi pixkat lotzatu egiten garela, ala? Bueno, azterlan egitari dagokionez, ez dakit, eszeptiko xamar zalantzati nago, ze azkenean horrelako gauzek herrietan gauza bererako balio izan dute. Nik uste dute auzo guztietan aurkituko genukela leku bat, bertakoek beste inora joan ez daitezen eta bertan dantza egin dezaten. Beraz, abstentzioa emango dugu kasu honetan. Beste norbaitek? Ibon Rodríguez? Hombre, gure asmoa zira batean zan, gure kiosko onartzen baldin bat zan, babestea. Kioskoa ez da onartzen, aldin bat daukaguna, gogoratzen dugu kiosko horretan gauzak egiten ziela, udalak antolatuta, musika jartzen zan, etzan igual txitxarrio moduko bat, hori gaztei zuzenduta bazegoen, eta gero kiosko horretan gauza gehiago dira. Eta hori ez da onartu, baina aldiz, onartzen da berriro, dantza toki bezala kulturretxe berria, eta zakit, honetan ere Getxo Antzokia dantzaleku bat izango litzateke, nik hori horren berri ez geneukan, baina Getxo Antzokia dantzalekua baldin badago, ikusteko dago noiz oraindik. Baina, ziur asko izango da 2019ko martxo aldera edo. Gure bozka ezezkoa izango da. Bosketara bazten gara, mozioaren alde, jeltzaleak, sozialistak, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, beraz, abstentzioak, guk Getxo eta kontra edo aurka barkatu, EH Bildu, beraz, onetsita geratzen da mozioa, eta geratuko litzateke gai zerrenda dagokionez galde esken esparru hau, norbaitek bakizue alkateari zuzenean nahi baldin bazue galde eskeren bat bideratu, hoxe da momentua. Eskerrik asko beraz, amaitu etzat ematen dugu gaurko osoko bilkura. Mila esker totzagatik eta hurrengo arte. Ez dakita usokiren bat baldin badagoen itxartu nahikoa, baina amaitu dugu pleno.
Bueno, arrastion, barkatuko diazuen, normalean osoko bilkura amaitzen denean, galdetzen dut, norbaitek auzokien aldetik hitzartu nahi baldin badu, eta orduan iten dugu tartetxo bat, 5 minutu, 10 minutukoa, eta gero ematen dugu hitza etorri denari. Baina nola azken momentuan sartu zaeten, enekien ja maitutzat ematen genuen osoko bilkura. Nahi baldin bauzue hitzartu, ezagutzen gara elkar, baina normalean eskatzen dute aurkestea partikularki edo, elkarte edo, entitate edo kolektibo baten izenean aritzen zareten ala ez, eta beraz, nahi baduzue hitzartu, borbadaiko zue aukera, hurbiltzeko mikrofonora eta azaltzeko nahi dozuena. Arratsaldeon, Garbi Ugarte Arana, dut izena, Getxoko biztanlea naiz, eta ikusten dudanez, eta badakizue Getxoko Udal Euskaltegiko irakasleen partetik nator. Bertan egiten dut lan. Eta zertara etorri gara ona? Arazo baten berri eman nahi dugu hemen. Seguronez, alkate jauna jakingo zu. Arazoa zein den, baina pentsatu dugu balitekela hemen udalbatza honetan zenbait egotea gure arazoaren berri ez dakiena eta horren berri jakin nahi dugu ezagutarazi. Arazoa dinodanean diskriminazioa esaten ari naiz. Euskaltegiak 32 urte beteko ditu irailean. Badu historiatxo bat. Barkatu, hankak. Orain dela 20 urte sinatu zen azkenengo komenioa. Eta komenio horretan onartzen zaigu teknikari maila. 17. hain zuzen ere. Baina, eta hor dago gure ustez diskriminazioa, ez dugu kobratzen teknikari gisa, ez dugu kobratzen 17. mailari dagokiona, 13. mailari dagokion soldata kobratzen dugulako, eta horren berri eman nahi dizuegu guztioi. Diskriminazioa administrazioak berak onartzen digun maila izan da, gero ez digulako ordaintzen. Diskriminazioa etxe berean, udalean, kulturretxean, guk kulturretxeko parte garelako, besteek baino gutxiago kobratzen dugulako. Aldea hor dago, 13. kobratzen dugu eta ez dagokiguna. Diskriminazioa etxetik kanpora ateratzen bagara, Bizkaiko udal euskaltegietako irakasle guztien aldean gutxien kobratzen dugu guk. Harritzekoa da, jendeak ala adierazten dugu bentzat getxoan, gutxien, zer dela eta ez dakigu. Kontua da, beste udal euskaltegietan, beste udal herrietan, borondate politikoa egon dela, eta, hitz egin dutela, izango zituztela euren gora berak, negoziazio guztietan bezala, suposatzen dut, baina akordio batera heldu dira. Baina guk ez daukagu inolako aukerarik eztabaidatzeko, ateak lehenago izten zaizkigulako. Arazoaz, berataz hitz egitea ere ezin, bihurtu zaigu. Horregatik etorri gara. Ikusgarri egin nahi dugulako gure arazo, horregatik laranjaz. Laranja da kolore paketsua, horrela gatoz, baina ikusgarria. Nahi dugu ikusgarri izatea, ez dugulako
ikusten zilegi diskriminazio hori. Orduan, alderdi guzti, hemen ordezkatuta dauden alderdi edo zaudeten alderdi guztiei bidali dizuegu dokumentazioa, hornitu dugu orain esaten ari naizen hau, hornitu dugu datuekin, baina batzuetan papera hotza da, eta nahiago izan dugu etorri, eta jakinarazten dizut, alkate jauna, luzatu diegula alderdi guztiei gonbidapen bat, bilera bat egiteko datorren aste azkenean, ia maiatzak 3, ondo goratzen badut, goizeko 10:00, 10:30, ez dut orain ordua buruan, parkatu, eta oneritzia eman digute, esan digute denek, parkatu, 10:30. Eta esan digute denek baietz, prest daudela, guri entzuteko, eta, gure aldetik nahi genuke, argitu, zalantzarik baldin badago balik eta ondoen argitu, hori da azken finean, bai? Egin nahi duguna. Eta, oneritzia eman digutenez, gonbidatu nahi zaitugu, zu ere, alkate jaun hori, bilera horretara, etortzera, eta hori da egin nahi dizudak kaldera, ia etorriko zaren, ikuste duzu. Uste dute zaidala ezeraztu, eta hortxe geratzen da nire ezera. Diskriminatuta gaude, ezagunarazi nahi dugu diskriminazio hori, eta hitz egin nahi dugu gure administrazioarekin. Hori xera. Esker. Bai, ezarri lasai. Lehenik eta bain eskertu tonoa eta planteamentua. Larraina baketxoa aipatu duzu eta hori beti eskertzekoa da. Gero bestaletik jakin bakit zein den zuen problematika, azken batean egon zaete, azken batean kulturetxeko arduradun nagusiarekin, zinegotzi arduradunarekin eta koldorekin, eta beraz, koldok azaldu dit argi eta garbi zertan datzan, ezta? Aipatu zu, 12 urte euskaltegi ari dagokionez, 32 urte azken batean Getxoko udalak euskaltegiaren alde egiten, nik ere hori azpimarratuko nuke, eta nik ere aipatuko nuke Getxoko udalak garbi daukala euskaltegiaren alde egin behar duela, eta euskaltegian lan egiten duzuen langileen alde, izatez hartu ditugu neurriak lanpostuak bermatzeko, adibidez, ezta? Eta jarraituko dugu horretan, edo ikaslegoaren maila jaisten denean, eta langileak bideratzeko, eta hor dauzkagu trabatzaileak adibidez udalean lan egiten, behaz, udalaren konpromisoa garbia da euskaltegiari dagokionez. Nik ulertu dezaket zuen pertzepzioa, eta beti ulertuko ditut azken batean langile kolektibo baten aldarrekapenak, baina beti ere defendatuko dut hortarako badaudela bideak, eta badaudela ordezkariak, eta badaudela foroak. Eta udalak baditu foroak horrelako aldarrikapenak mahai gainean jartzeko, eta baditu interlokutoreak. Izatez, jakin bakit hor zuen pertzepzioa zein den, eta jakin bakit ere nolabait homologazio hori egiteko momentuan arazoak daudela, ze zuen lanpostuaren ezaugarriak bereiziak dira. Izatez, oso zaila da udalean lan egiten duten beste kolektiboekin parekotasun hori bilatzea. Eta bestaldetik ere azaldu behar dut, udalean edo udaleko ente autonomoetan dauden edo lan egiten duzuen langileen artean egon badaudela beste aldarrikapen batzuk eta soldatari dagokionez eta beste gai dagokionez, baina erantzunak bateragarriak izan behar dira. Hau da, ezin dugu kolektibo bati erantzun bat eman eta beste batzuei ez, eta aldarrikapenak egon badaude, horregaitik esaten dut foroak egon badaudela eta foro horietan hitz egiten dela azken batean
udal langileen arazo guztiei buruz. Eta soldatez hitz egiten baldin badugu, edo rekonozimiento ez hitz egiten baldin badugu, edo lanari dagokion soldaten rekonozimientoaz hitz egiten baldin badugu, azkenean beti topatzen gara betiko gaiarekin, ez da lanpostuen balorazioarekin. Horregatik esaten dizuet, udalan bertan eta beste organismo autonomoetan egon badaude horrelako aldarrikapenak. Eta horregatik edo egiten dugu azterketa orokor bat eta planteatzen dugu planteamendu orokor bat, eta izen hori lanpostuen balorazioa dauka, edo juten baldin bagara kolektibo batetik bestera, azkenean ez dugu agian erantzun koherente bat emango udal guztiari dagokionez. Beraz, ez daukagu inongo problemarik entzuteko, noski, baina nik uste dut gure erantzuna hori dela, hor badaudela foroak, badaudela interlokutoreak eta prest aztertzeko, baina kontutan harturik gure erantzuna izan behar dela orokorra eta hor badaudela beste langile batzuk beste horrelako aldarrikapen batzuekin eta erantzuna lanpostuen balorazioan dagola. Eta jakin badakit urte asko daramatzagula hortan, eta alde horretatik gure konpromisoa mahai gainean dago, eta ea posiblea den legealdi honetan behintzat aurrera pauso garrantzitsuak edo erabakikorrak ematea. Eta hori mahai gainean sindikatuekin batera mahai gainean jarrita dago konpromiso hori. Eta sindikatuekin aritu behar gara konpromiso hori aurrera emateko eta irtenbide egoki bat bilatzeko azken batean. Beraz, guk inongo problemarik ez entzuteko, izatez egon zarete ja Koldorekin, berriz egon behar baldin bagera prest, baina gure erantzuna hortik joango da, edo aztertu aldugu beste erantzunen bat, baina horretarako pertsonal arloak ditu du hitza, eta beraz, egongo gara hitz egiten, inongo problemarik ez. Nik egon behar baldin banaiz batzar horretan, ez dakit hain garrantzitsua den, guk udal talde gobernu bagera, bakoitzak badauzkagu gure erantzunkizunak zehaztuta, eta pertsonal arloak eta kulturetxeko erantzunkizunak badaude zehaztuta. Beraz, alde horretatik badauzkazue interlokutore egokiak planteamentuak egiteko eta hitz egiteko. Orduan, hurrengo astean planteatu induzue alderdiekin batzarrak edukitzea, eta Eusko Alderdi Jeltzaleak gure kasuan eta Alderdi Sozialistak baloratuko dute zuekin egoteko bideratu zuen deialdi hori, seguro baietz esango dutela, baina gobernu bezala bakizue non gauden eta bakizu ere zeintzuk diren foroak. Konforme? Mi esker tortzagatik eta planteamendu horrela eskaintzagatik. Mi esker.